izan da sindikatuen arabera, eta nabarmendu dute jarraipena oso zabala izan dela alor batzuetan. Milaka langilek bat egin dute deialdiarekin eta agertu dute ezin egona. Eta erantzunari dagokionez, halakoetan ohi denez, sindikatuek emandako kopuruek eta Jaurlaritzarenek ez dute bat egin. Sindikatuen arabera oso zabala izan da, eta Jaurlaritzaren arabera apala. Eskaera zerrenda zehatz batekin irten ziren atzokoan kalera sindikatuak. Nagusiki sektore publikoaren langileen soldatak eta lan baldintzak hemen adostu ahal izatea eskatu zuten. Eguerdi ditu zerbitzu publikoak hemen adosteko exigitu zuten atzokoan milaka lagunek. Ditutako 2 greba egunetan lehenengoa izan zen. Hurrengoa abenduaren 19 izango da. Langile publiko guztiak zeuden deituta Eusko Jaurlaritzakoak, Aldundikoak, Udalekoak eta Espainiako estatukoak. 150.000 guztira. Eta aitatik milaka batzuek babestu zuten ELA, LAB, Komisio Obreras, Esteilat, Satze eta ESEKaren mobilizazioa. Grebaren erantzuna oso zabala izan dela azpimarratu zuten. Manifestazioetan 30.000 langilek baino gehiagok parte hartu zuten. Urriaren 25ean 30.000 langile publikotik gora eta sindikatuak Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako kaleak hartu zituzten zerbitzu publikoen enplegu eta soldata duinen aldeko greban. Eskaera zerrenda zehatz batekin irten dira kalera sindikatuak, nagusiki sektore publikoaren langileen soldatak eta lan baldintzak hemen adostu ahal izatea eskatu dute. Urkullu jauna, ahaldun nagusiak, udaletxetako arduradunak, entzun zuen langileak prest daude lan egiteko, prest daude zerbitzu publikoen alde bere honen amateko. Grebaren deitzaileek balorazio baikorra egin dute eta hala ere Eusko Jaurlaritzak sindikatuei eskatu die jarrera maximalistak utzi eta negoziatzen jarraitzeko. Siendo deseable toda mejora laboral, toda mejora económica, también hay que ser conscientes de cuál es la realidad social, de cuáles son las competencias y capacidades que tenemos las administraciones, en nuestro caso la Administración General del País Vasco, y si las reivindicaciones que se hacen en relación a la huelga también son reivindicaciones que tienen que ser atendidas en otro ámbito fuera de lo que es la Comunidad Autónoma del País Vasco. Deitutako 2 greba egunetako lehenengoa izan zen asteazkenekoa, hurrengoa abenduaren 19 izango da. Hemen agenda katalana dago mai gainean. Guk esaten dugu Euskal Agenda jarri bar dela. Eta Euskal Agenda horretan erdigunean jarri bar direla zerbitzu publikoa. Bezala, gure agintzaien erabaki finkoa edo apostu finkoa zuzenbide publikiko da behar duguna. Bestelakoan, gaurkoan, Nafarroako zahar-egoitzen egoera eta lan hitzarmenaren blokeoa salatzeko, Iruñeko alde zaharreko errepidea moztu du LABek. Nafarroako lehen hitzarmen selektorialen negoziazioan patronalak hartako jarreraz ohartarazteko ekintza egin du sindikatu abertzaleak goizeko lehen orduan. Hitzarmena blokeatua dago eta blokeatu dugu errepidea ikusteko, gizarte ikusteko gure egoera zer den eta nola gaude. Eta nahi dugu patronala eta gobernua hau desblokeatzea.
Bestetik 2 urte eta erdi inguruko prozesuaren ostean jarri dute eguna. Eusko Legebiltzarreko talde politikoek azaroaren 22an onartu asmotute Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako hezkuntza legearen testua lege proiektuari jarritako zuzenketak eztabaidatu eta adostu ostean. Egun horretan onetsiko dute dokumentua Eusko Legebiltzarrean zuzenketak eztabaidatzeko sortutako lantaldean eta onartu nahi dute hezkuntza legearen behin betiko testu hor eta azaroaren 29an hezkuntza batzordean. Bozketaren emaitza onako izan da 72 eman dugu botoa, 12 boto alde, 61 kontra, beraz, ez da itzultzen lege proiektua Jaurlaritzara. Helburu eta printzipio komun batetik egin dugu lan. Etorkizuneko hezkuntza sistema on bat ahalbidetuko duen lege berri bat eraikitzea. Legedi berri honek eskainiko diguna, egonkortasuna, konpromisoa eta horizontea. Bide luze guzti hori alboratu nahi duten eta benetan legerik nahi ez duten osoko zuzenketa hauei ezezkoa bozkatuko diegu, gaur aukera berri bat eman nahi diogulako eztabaidari. Eskola publikoak kaltetu eta bigarren maila batera daraman neurrian. Ezetz borobila ematen diogu. Azkenean, Legebiltzarreko ordezkaritzaren 82ak argi daukagu lege bat onartu nahi dugula, Euskadiren etorkizunari, aukera berdintasunari, gizarte kohesioari eta kalitateari erantzuteko. Cuyo eje es el euskera y se articula a través de 2 lenguas oficiales y al menos una lengua extranjera, 3 lenguas, enfoque plurilingüe, flexibilidad y adaptabilidad, inclusividad y eficacia. Eta zehazkak manifestazio nazionala egingo du azaroaren 18an Beskoitzeko ikastolaren alde. Zahatu dute herriko etxeak uko egin diela ikastolarentzat eraikin berria egiteko elkarrizketa orori eta baldintza arbitrarioak ezartzen dizkiela. Euskal Herriko euskaltzale guztiei dei egin diete mobilizatzeko. Deitu dugu manifestaziorat, beraz, azaroaren 18an, Beskoitzen bertan, goizeko 11etan, eta hor agian izanen dira ikastolaren defentsalari guziak, ikastolak berbaititugu arazoak konpondu eta behar dugu irtenbide bat ikastola honentzat, baina ikastola horren gibelean, bada Euskararen gero osoa. Ipar Euskal Herrian ematen hizkuntza politika, hor bertan jokatuko da, egun hortan, herriko etxe bati, onartzen badiogu finkaditzan, balintzak, finkaditzan mugak Euskararen garapenan, gure hizkuntzak amor emanen du. Argi eta garbi errandugu, hor herriko etxeak hartzen duen jarrera, Euskararen kontrako jarrera bat da. Eta nahitara hartzen duen jarrera bat da. Ikastola mugatu nahian, nahi dute Euskara mugatu beren herrian. Eta aukera eta dei bat egiteko petxeei eseri daitezen ikastolarentzat irtenbide bat bilatu dezagun denon artean. Eta desblokeatze horretan ikuste dugu Euskal Herriko ikastolen ez dakit babesa horrek, ez, indarra emango diola, ez. Eta euskaraz, Nafarroa oinez Zangozan ospatuko da datorren urtean. Aurtengo festaren balorazio oso ona egin du Andramari ikastolak eta lekukoa eman dio Zangoza ikastolari. Piztu izango da 2024ko Nafarroako euskararen festaren leloa. Balorazio positiboa egin du Andramari ikastolako zuzendari Inigo Oreiak urriaren 8an ospatu zen Nafarroa oinezez. Milaka euskaltzalek hartu zuten egun beroz Etxarri Aranazko herria. Furgonetak, kotxez, autobusez eta trenez hurbildu zen jendea. Eta naiz eta ez duten zifra konkreturik aipatu, pozik agertu dira, bai asistentziarekin, bai oroar guztiaren antolaketarekin. Oreiak aipatu duenez, guzti hori etzen posible izanen, voluntarioen lanagabe. Eskerrik beroenak, familiei, Andramari ikastolako familiei, ikaslei, langilei, sortzailei, ikasle ohiei, sakanako biztanlei, eta urte guztian zehar gertu izan ditugun voluntarioei, askotariko ekarpenak egin dizkigute, babeslei, erakundeak, udalak, edabideak, zuek ere zuen lana Josuk zioen bezala oso garrantzitsua guretzat, enpresei. Denon ale honi gabe, ezen posible izanen, urriaren 8an Etxarrin bizi izan genuen Nafarroa oinez gogangarria. Etxarriko oinezaren balorazioaren ostean,
Zangotzako ikastolak lekuko hartu dio, eta Nagore horiak azpimarratu nahi izan du zonaldeak bizi duen despopulatze eta zahartze egoerak erronka handiak suposatzen dituela ikastolarentzat. Nola nahi ere gure bideak, gure adinekoenak bezala, oztopoak ere baditu. Gure eskualdean, azken urteoetan, jasotzen ari garen jaiotze defizitaren ondorioz, despopulatzearen eta zahartze demografikoaren gaia mahai gainean daukagu. Eta kontu horrekin larrituta gaude. Zangotzako ikastola eragile sozial eta sozializatzaile aktiboa den heinean, Nafarroa oinezen erakusleioa erabili nahi dugu joera horretan eragiteko. Gauzak horrela, lanean daia da ikastola. Datorren urrirako Zangotzako kaleak euskararen aldeko aldarriz betetzeko. Eta etxebizitzaz, Euskal Hirigune Elkargoak alokairuen prezioen mugatzeko tresnak eskatu zituen. Bada atzo agertu zen dekretua Frantzeko agerkari ofizialean. Lapurdiko tentsio handiko eremuko 24 herrietako alokairuen prezioa mugatu halko du elkargoak. 2024an sartuko da indarrean neurria. Herri bakoitzean alokairuen gehieneko prezioa zein izango den aztertu ondoren. Hernanin egindako burujabetzak jardunaldietan elikaduren inguruan Iker Elosegi aritu da. Adierazi du askotan ahaztu egiten dugula jaten duguna norbaitek egiten duela eta gaur egungo talka nagusi bi eredu kontrajarrien artekoa dela. Laborantza herrikoia edo iraunkorraren eta laborantza produktibista eta industrialaren artekoa. Badirudi arazoak ditugula, jarraituko dugu Hernanin zehazki, izan ere burujabetza izpide udalbiltzak, Hernani burujabe herri proiektuak eta Hernaniko udalak antolaturik 3 eguneko jardunaldiak egin zituzten Gipuzkoan, Hernanin alegia. Burujabetzak izan dira hausnarketa gai, herrigintza eta udalgintza erabiltzaile ikuspegetik jaiotako proiektuak ezagutuz. Horiek ala, hezkuntza burujabeaz, aritu dira besteak beste, Udane Arbeo. Burujabetzak jardunaldietan hezkuntzaren gaiaren inguruan Nora Salbo txaritu zen eta bertan nabarmendu hezkuntza eragileen kontua soilik ez dela herritar guztioi dagokigula hezkuntzaren gaia eta testuinguru horretan gaineratu du euskal hezkuntza sistema publiko, euskaltzale feminista eta komunitario bat sortzeko horiek guztiak bere izan behar dituela eta burujabetza txikiak bulkatuz lortuko dela burujabetza oso batera heltzea, entzun dezagun. Gaur hezkuntzaren atalean aritu gara nolabait ere hezkuntza komunitatearen ardura kolektibo gisara eta planteamendu horretan beraz proposatzen hezkuntza tokiko kontseiluak o batzordeak edo sortzeko garaia badela, non landuko diren herri kurrikulumak, baina kurrikulumak kontuz zahar berritu edo berbegiratu beharko lirateke. Gaur hezkuntzaren atalean aritu gara nolabait ere hezkuntza komunitatearen ardura kolektibo gisara eta planteamendu horretan beraz proposatzen
hezkuntza tokiko kontseiluak o batzordeak edo sortzeko garaia badela, non landuko diren herri kurrikulumak, baina kurrikulumak kontuz zahar berritu edo berbegiratu beharko lirateke, batzuk lehenago ere egin izan direlakoz, kontuan hartuta gaurko Euskal Herriaren erronka zein diren, beraz feminismoarena, teknologiarena, klima larrialdiarena, euskararena eta kulturaren transmisioarena biztan dena, eta hortan ez, nolabait gudenok ez jendarte gizara hezkuntza agente bat bagarela aipatuz, eta horren bueltan aritu gara, eta orain eztabaidan ari gara bilatzeko, ez, esperientzia interesgarria. Aramaixoko herri kurrikuluma bada esperientzia bat, beste esparru batzuetan moduen, norberen historiak norberak kontatzeko ekimen bat, ezta? Da orduan, gure herrixan, gure aur gaztiak jakin beharreko kontuak eskolan integratzeko saiakera bat. Eta txikitasunak auki aldauen, oztopuetatik aratau oso herri ekimenetik sortu zen esperientzia izen zen, oso eragile desberdinak gainera artikulautako proiektu bat, eta esan geike eskolai aportatzen dutzona, eskola txikinen sarien egon dabe, badala beste gehigarri bat, ezta? Integratzeko eskola eta herrixan arteko harremana, eta eskola edo hezkuntza esperientzia, ez da izen amaitu eskola eremuan bakarrik. Ekonomia gai helduko diogu orain, Glabistako langileek beste mobilizazio bat egingo dute gaurkoan euren lanpostuen defentsan. Horren arira, Elkarrekin Podemos Araba taldeak enplegu erregulaziorako espedientea gelditzea eta erakunde publikoen implikazioa aldarrikatuko duen mozioa aurkeztu du Arabako Batzar Nagusietan. Laudioko Glabista enpresaren auzia irtenbiderik gabe jarraitzen du. Enplegu erregulaziorako espedientea etenik dago momentuz. Guardian eta Parter Capital taldeetako zenbait enpresek auzitegiak eskatutako dokumentazioa prozesuan erasten duten bitartean. Espedientea burutzen bada, Glabistako 250 lanpostuak suntsitu daitezke. Kaleratzeak eragozteko, Elkarrekin Araba taldeak erakunde publikoen implikazioa aldarrikatzen duen mozioa aurkeztu du Arabako Batzar Nagusietan. Eusko Jaurlaritza eta Arabako Aldundiak Parter Capital enpresarekin bitartekaritza lanak egitea eskatzen dute. Amine taldeak lantokia erosteko egindako eskaintzaren bideragarritasuna ikertzeko. Bitartekaritza huts egitekotan, Glabista salbatzeko plana martxan jartzea aldarrikatzen dute. Lo que planteamos es que se proceda a ejecutar de forma directa un plan de salvamento público para Glavista, que debería incluir, en primer lugar, la expropiación de la empresa y los terrenos necesarios para su funcionamiento por razones de interés general. En segundo lugar, el control del accionariado y la financiación. Y en tercer lugar, conservar totalmente los empleos de la empresa. Bien bitartean, langileek beraien lanpostuen defentsan egindako mobilizazioekin jarraitzen dute. Ostegunean, Guardian enpresaren sarreran elkarretaratu dira. 250 lanpostu salbatuko dituen irtenbidea aldarrikatuz. Erreferendunik egin gabe onartutzat eman da Volkswageneko akordioa. UGTek eta Komisio Zergasek proposatu dute galdeketaren emaitza onartzera behartuta zegoela langileen batzorde osoa. LAB eta CGT kontra azaldu dira.
Zunzundegi enpresa martxan da autobus modelo berriak ekoizteko. Volvo enpresarekin lortutako akordioaren ostean. Altsasuko enpresako langile berriak formatzen hasiko da eta egiteko dituzten 2 autobus modelo berrien beharrei erantzuteko. Enpresak Altsasuko Zunzundegirekin itxitako akordioak 300 lanpostu baino gehiagoren sorrera eramanen ditu sakanara. 2024ko maiatzetik aurrera, enpresa nafarrak 2 autobus modelo berri ekoitziko ditu. Volvo 9.600 eta Volvo 9.900. Azken hau elektrikoa izanen da. 783 autobus fabrikatzeko akordioak egun 400 langile dituen enpresak plantilla ia bikoizteko asmoa du 2028 urtera bitarte. Asteartean, 31 langile berri sartu ziren lanera eta akordioa ospatzeko ekitaldia egin zuten Altsasun. Maria Txibite lehendakariak eta Mikel Irujo kontseilariak hartu zuten parte bertan. Zunzundegi y Volvo han firmado un contrato que multiplica la producción de esta planta y que garantiza que esta fábrica siga siendo uno de los estándares industriales de la sakana. Nafarroako enplegu zerbitzuak ikastaroak martxan jarri ditu. 2 autobus hauen montajerako beharrezkoak izanen diren trebetasunak ikasteko. Osotara, 221 ikaslek parte hartuko dute. Eta politikan, Gernikako estatutuaren 44. urtemugaren efemerideak ez du aparteko ospakizunik ekarri, baina adierazpen sorta egin dute alderdiek. EAJak eta EH Bilduk adierazpen bat onartu dute Eusko Legebiltzarrean autogobernuaren kontrako erasoak salatzeko. Eta atzokoan EH Bilduk erabateko subiranotasuna aldarrikatu zuen. Eusko Jaurlaritza Gernikako estatutua osorik betetzeko eskatu zuen eta aldugu prest agertu da eredu demokratikoago batean sakontzeko. Uste dugu herri honen gehiengoak hain zuzen ere bere etorkizuna antolatu egin nahi duela, bere bizitza antolatu egin nahi duela eta bere bizitzerako behar dituen urratsak eman nahi dituela. Eta horregatik duela inoiz baino gehiago nazio bat aldarrikatzeak. Eta horregatik uste dugu gehiengo horiek artikulatu beharra dagoela. Eta Euskal Herria Bilduk zentzu horretan dei egiten du azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzera. Gure bizitza antolatu dezagun, gure erabakiak antolatu ditzagun, gure erabakiak hartu ditzagun eta gure erabaki horiek errespetatuak izan daitezen. Momentua da beraz, derrigorrezko harrera kuotak ezartzeko estatu kide guztiei, migrariei iristen usteko beren gogoko helmugara, bertan asilo, behin iritsita asilo prozedura ireki dezaten. Segurtasuna ezin da inondik ere aitzaki gisa erabili migratzeko eta zirkulazio librerako eskubidea errotik mozteko. Eta politikan jarraiki, baina Madrilera salto eginda, hainbat astez negoziatzen aritu ondoren, PSOEk eta Sumarrek koalizio gobernu bat osatzeko akordioa egin dute. Euren esanetan, hobeto bizitzeko gobernu akordioa sinatu dute. Besteak beste, asteko lanaldia 2025erako 37,5 ordura murriztea adostu dute. Es que tenemos la investidura cada vez más cerca, que vamos avanzando y por tanto, bueno, vamos sin pausa hacia lo que yo creo que es cumplir con el mandato de la ciudadanía española, que son 3 cosas bien definidas. El primero, que no haya un gobierno de Feijóo con Abascal, eso afortunadamente ha sido evitado. Segundo, que no haya repetición electoral y lo más importante, que se sigan poniendo en marcha políticas de convivencia, también de estabilidad y de progreso en nuestro país. Este acuerdo de gobierno sirve para servir y no lo debemos olvidar nunca. Su único sentido es mejorar la vida de los españoles y las españolas, de las gentes de nuestro país. Primero, estabilidad. Segundo, convivencia. Y tercero, progreso.
Eta nazioartean, Palestinan dauden hainbat berri agentziak jakinarazi dutenez, bart gauean Israelgo armadak sartu irten bat egin du Gaza iparraldean lurrez. Ez da bart gauekoa izan Israelen lehen sartu irtena Gazan urriaren 7 geroztik, orain arteko handiena izan da ordea, eta horrek alarmak piztu ditu. وليس لأي شيء آخر وإذا ضربنا مثالا على حالة الزميل وائل Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara eguneko elkarrizketa nagusierekin. Gaurkoan gurekin izango dugu Peru Aranburu Herrigorako kidea. Orain arte. Oiartzungo udalak duela urtebete abiatu zuen zaintzadi proiektua hautazkoa ez den bakardade egoeran dauden. Oiartzungo helduen bizikalitatea hobetzeko zaintza sare publiko komunitarioaren bitartez. Zaintzadi proiektua martxan jarri genuen dula urte pasatxoia. Zaintzan inguruan hainbat buelta eman dizkiogu bai udal barruan eta herri mailan ebazeon kezka bat. Zaintza familiengan eroiden lan bat izan delako edo instituzioengan askotan, ez? Eta pixkat faltan botatzen, ez? Garai batean hain naturalateatzen zen bizilagunen zaintza edo, ez? Komunidadeak, herritarrak zaintzeoi berriro pixkat aktibatzeko ideia horrekin, martxan jarri genuen proiektu hau pixkat publiko komunitario formatuan, bai? Orduan, diagnostiko bat egin zen, herriko eragileekin, herriko hainbat zerbitzukin eta osasun zerbitzuakin bai, elkarlan bat sustatu zen, formakuntza eta sensibilizazio saio txikiak bai egin ziren, eta, jada eskuartzea martxan dago, 25 pertsona daude eskuartzen momentu honetan, eta, oin falta zaigu hankai garrantzitsuena, ez, dela komunidadea eta herria aktibatzea. Orduan, hasi dira herritar batzuk beren izena ematen, lehenengo elkarrizketak bai hasi dira, eta hoixe da helburua, ez, gu elkar zaintzea eta tartetxo bat hartzea gure egunerokotasunean ondokoa zaintzea, ez? Eta batzutan, ez, ematen du konpromezu hori hartzeak kenduko digula gure egunerokotasuneko denbora asko, baina azkenean bilatzen duguna da keinu txikiak itea ondokoa zaintzeko. Programaren helburuetako da zaintza sare publiko eta komunitario egitea. Hortan datza pixkat udalangan, familiangan ere ateatzia eta herritar bezala lantzia, ze eskaintzia dakau, ez? Askotan hori da galdera. Eta pixka hor pertenentzia landu, ez? Eta komentat denodak egun bezala gure gizartean denbora pixkat eskas ibiltzen gea, baina gu bai esaten deuna da, azkenean hau izan berdula aldeuna egiten, eta horregatik iten dugu lehenengo elkarrizketa bat presentatzen edo nahi dutenen pertsonantzat, eta ez behaiek karga bat bezala bizitzia, bai? Azkenean da, denok irabazten deu, denok gea herrian parte, eta azkenean gure helburutako bada hori, ez? Ze eskaintzea dakaten eta ze jasotzia dakaten, ez? Eta hor lantzen dana pertsonakin edo gu lantzen deuna, auzo zain izan nahi duen pertsonakin da pixkat niz eskaintzeakat, bastian ordu bete, bastian ordu bete, aztian 3 ordu, 3 ordu. Nei guza ezaita hau konpartitu nahi dut. Eta bilatzen deuna da, karga bat bezala ez bizitzea, baizik eta, aportazio bat bezala, ez? Azkenean herritarra izateko eta herria eta komunitatea aktibatzeko.
Bi motatako auzozeinak egongo lirateke, eta lehenengoa adibidez izango litzateke dinamizatzailea izango litzakena, ez? Hau izango litzake herritar bat, non bere denboa eskaini nahi dien, taldekako ekintza bateri. Izan daiteke puntua egitea edo astean behin gelditzen naiz beraiekin eta egunkaria irakurtzeko, ez? Hori izango litzateke dinamizatzaileana eta gero besteago zan auzozain banakakua. Banakakua azkenean izan daiteke, ni miren bezala nahi dut eskaini astean ordu bete daukat, orduan nahi dut gelditu pertsona hauekin bai kafe bat hartzeko edo pasiatzea joteko, ez? Azkenean denbora bat eskaini nahi diet banakako horretan egoteko. Banakako horretan egon daiteke ere ezin balin badet ordu bete hori eskaini edo denbora luze bat eskaini, ez azkenean nire inguruan ditudan pertsona horiei atentzioa jarri, ez? Izan daiteke azpiko bizilaguna, bere ohiturekin jarraitzen duen, aldaketa bat jarraitzen duen egitea. Ikusten baldin bat zerbait aldatu dela, ez? Zaintza direkin jarriko nintzateke harremanetan, eta ikusiko genuke zer gertatu den, edo pixka bat egoera aztertuko genuke. Hartzu egiten diogu deialdia, ez? Azkenean animatzeko, komunitatea berriro aktibatzeko eta bakoitza bere aletxoa jartzera. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Peru Aranburu, Errigorako kidea, Kaixo Peru, eta ongi etorri. Eskerrik asko. Errigorak 10 urte bete ditu, ezta? 10 urte badira urtemuga garrantzitsua, zein da egiten duzuen balorazioa? Norberaren balorazioa egitea ez da objektiboa, baina gu daukagun inpresioa da asko eman duela. Eta horregaitik ari gara leloa ere behin da berriz errepikatzen 10 urte bete-bete izan direla, uste dugulako atzera begiratu eskero, beteta sentitzeko modukoa dela, bai alde batetik honen parte izateagatik, eta beste alde batetik nahiko betea dela eman duena 10 urteko ibilbidenek, bai lorpenak edo zenbakien aldetik, eta baina batez ere eta fokoa hor txartzen ari gara, batez ere sortu den komunitatearen argazkiaren ikuspuntutik. Aipatu duzu, ezta? 10 urte bete da leloa, ezta? Eta urtemuga dela eta eskaintza berezia daukazu, Bai, aurten udazkeneko kanpaina honetan bilatzen duguna batez ere da, atzera begiratuta 10 urte hauetan zehar kanpaina desberdinetan, Errigoraren kanpaina desberdinetan parte hartu duten guztiak biltzeko hitzordu bat izatea. Eta horregatik eskaintza ere horretara egokitu dugu, lehenengo kanpainako erreferentzia hartuta 50 euroko saski bakarra ipini dugu jendeak eskatzeko moduan, eta uste dugulako nahiz eta aurreko urteetan berritasun asko sartu dugun, lehenera bueltatzea bai badala original alde batetik eta bai beste alde batetik izan daitekeela aukera bat heldu alizateko 10 urte hauetan parte hartu duen jende guzti horren gana. Hasierara itzuli zarete orduan, ezta? Euskal Herria oinarri eta Ustrona Lanabes dituen ekimen herritarra da Errigora, ezta? 10 urteko ibilbidea dagoeneko, ez dakit, hasi zenutenetik gaur egunera arte, zer nolako aldaketak ikusi duzue? Gu sartu garela, pizkat, hori evidentea da. Eta, batez ere lehenengo urteetan, egon zen hazkuntza handia zenbakitan, bai banatzen genuen kutxa kopurutan, honetan parte hartzen zuen ekoizle kopuruan,
saskiak eskatzeko eta banaketzeko sortzen diren gune edo taldeetan ere borrazkuntza handia gonzan, lehengo 3 urteetan batez ere. Eta geroko urteetan gehiago izan da, zenbakitan hastea baino, ez dakit, konpromisotan edo heldutasunean gehiago izan da sakontzeko urteak. Eta nik uste batez ere hori lortu dugula komunitatearen atal desberdinak begirada bota ezkera 10 urtetan ze garapen izan duen, batez ere euskerari begira, elikadura burujabetzari begira eta auzolanari 3 helburu horiei begira garapen bat edo sakontze bat egon dela, esango nuke. Errigorak Nafarroako hegoaldean du ardatz, zehazki euskara ofiziala ez den zonaldean ez da. Eta ez dakit, ezaguna, bada Errigora, baina ezagutzen ez dutenentzat zeintzuk dira Errigoraren helburu nagusiak? Hitz eta murriztuta zuk aipatutako dira, euskera, elikadura burujabetza eta auzolana. Baina hori bat ulertzeko modukoagoa egin ezkero, azken finean da Euskal Herriko zonalde bateko errealitate bati, batez ere euskeraren ikuspuntutik eta nekazaritzaren ikuspuntutik, herri logikatik saiatzea auzolanean erantzun bat ematen. Eta hori gauzatzen da, batez ere orain egiten ari garen kanpaina horretan. Kutxa batzuk osatzen dira ekoizleen produktuekin, kutxa horiek jendearen eskura Euskal Herri guztian jartzen dira, eta jendeak etxera elikagai batzuk eta produktu batzuren ezagutza eramateaz aparte, itzultzen da gero ekarpen ekonomiko bat, zonalde horretan dauden, euskaltegi ikastola eta euskalgintzako egitasmoetan inbertitzeko. Hori izango nuke. Izan ere, eremu horretakoak propio diren elikagaiei ez da, Euskal Herrian bide emanaz euskaratik, euskararako eta euskaraz, ez da? Bai, uste dute ez garela gu lehenengoak inondik inora, baina euskararen normalizazioan lanean ari den jendeak azkenengo urteetan bide asko ireki ditu, euskara zeharlerro moura sartzeko beste eremu batzuetan. Eta Errigoraren egitasmoa ere horrela hasi zen, intuizio naturaletatik uste dut, azterketa sakonetatik baino gehiago, eta azkenean da eremu geografiko batean, baina horretaz aparte aktibidade batean, lehenengo sektoreko eremu horretan, euskalduna inondik inora ez den eremu horretan, euskera alik eta modu naturalenean sartzea, eta kasu honetan oso adierazgarria da, 10 urte hauetan adibidez, orain 5 ekoizlerekin hasi ginen, orain 3 ekoizle dira, konserberak, oliorrotak, bodegak eta bar. Iestik aurrera, ekoizle horien produkzio etxeetan, izan bodega bat, izan errota bat edo dena delakoa, euskera plan bana daukat, eta orduan euskeratik eta euskaraz egiten den egitasmo bat gurea dela, igual hor ikusten da nahikoa modu adierazgarrian. Ezinbestekoa bada leku Euskal Herri osoan euskara bultzatzea, baina bereziki euskara ofiziala ez den lekuetan ez da, eta zuek euskara bultzatzerekin batera euskal kultura ere bultzatzen duzue? Bai, oso eskutik doazen gauza bat dira. Guk igual ez dugu guri ez dako kigu eta ez gara horretan gaituak, nahi etzan oso hausnarketa sakonak egiten euskara eta euskal kulturaren arteko lotura zeinen eta bat, baina eremu horretan nahiko simplea da. Bai badaude ikastolak, bai daude euskaltegiak euskara erakusten dena, baina badago mugimendu euskaltzale bat edo parte euskaltzale handi bat, inkluso euskaraz ez dakiena, euskararen aldeko jarrera bat badaukana. Eta euskararen ezagutza bultzatzeaz aparte, edo herrian olentzero antolatzen duena, edo euskara egun bat antolatzen duena, edo jaietan euskarari tokia egiten diona, edo memoriaren historietan lanean ari den jendeak eta badakiena horretan euskara parte eduki behar duela. Orduan, nahita nahi ez guk Errigoraren bidez sortzen den ekarpen ekonomiko horrekin, bai euskararen ezagutza bultzatzeko bideratzen da euskaltegi ikastola eta eskoletara,
baina horretaz aparte, bizitzako beste eremuetan, eta batez kulturan dagoen euskara bultzatzeko behar horri erantzuteko ere bideratzen da, edo bertso eskolak antolatuz, edo aipatutako lehen hainbeste ekimen antolatuz, bai, zalantza gabe. Gero eta zabalagoa den komunitate batek sustatzen du Errigora, lehen aipatu zuperu, ez da, zira batean 5 ekoizle zirela, orain 23 okertzen ez baldin banaiz, baina ekoizlea zarago ere euskaltzaleak daude, kontsumitzaileak daude, sare handi bat badago. Bai, guk denborarekin gauzak izendatzen eta ikasi dugu, eta komunidade horreria apur bat, komunidade izena erabiltzaz aparte, apur bat ezaugarri zehaz batzuk ipintzea bai lortu dugu, eta guk beti izaten dugu Errigoraren parte garela, alde batetik, hau sustatzen eta ideia honetatik tiratzen duen talde, Euskal Herri mailako taldetxo badago, batzar orokor bat izan aldena edo zein erakunde elkartetan, voluntarioz eta profesionalez osatutako 30 laguneko talde bat, nukleo potente bat badago. Gero badago, herri bakoitzean kanpaina egiten duen jende voluntarioa, guk inoiz sarekide bezala identifikatzen duguna, baina azkenean dira kanpainetan parte hartzen duen jende voluntarioa, eta gero daude ekoizleak, hori, hasi diren ekoizle familia hori, eta bai badago euskalgintzako jende. Euskalgintzako jende identifikatzerakoan apur bat guk bi multzo nagusio ipintzen ditugu, alde batetik daude AEK ikastolak, ikastolen elkartea, eta sortzen elkarte bezala, edo eragile bezala, gurekin, hasta formalki hitzarmen baten inguruan 10 urte hauetan aritu direnak, eta gure komunidadean parte sentitzen ditugunak, eta gero beste masa euskaltzale bat, 1000 eragile euskera taldek eta osatutakoa. Eta gero azkenengo kapa bezala guk identifikatzen dugu, eskaria egiten duten 10 urteetan, ez da erreza jakitea zenbat, baina gaur egun eskaera asko emailez eta egiten direnez hor datu asko gutxi gorabehera ezagutu edo bintzat estrapolatu daitezke, eta hori gure komunidadearen azkenengo kapa hori izango litzateke eskatzaileena, eta kalkulatzen dugu 5.000 bat lagun edo badirela kanpaina ezberdinetan parte hartu dutenak, eta guk sentitzen dugunak 10 urteko ibilbide honetan gure komunidadea osatu dutela. Elkarlana, ez? Elkarlana gauzatzen duzu, Nafarroak Euskal Herria behar duelako eta Euskal Herriak Nafarroa. Bai, lurraldetasunaren inguruan sensibilidadea da konflikto asko egoten da, eta horretan ere guk nahiko simple artikulatu dugu Errigora eta gure lurraldetasunaren kontzeptua, argi dago Euskararen lurra 7 probintzietara heltzen dela, eta gure kasuan, Euskal Herriko lehengaien baratzea Nafarroan dago, horrek ez dauko bueltarik, nahi badugu noizbait buru jabeak izan, edo gutxienez gure elikagai sistema minimo bat izan, edo behintzat gure sukaldeetan, gure jantokietan gure arroza eduki, gure olioa eduki, inkluso beste herrialdeetan ere badauden berdintzai patata, tomatea eta bar, baina herri bate behar dituen kantidadeetan Nafarroak bakarrik dauzka baldintzak hori sortzeko. Orduan, askotan bai ulertzen da hau Bizkaia eta Gipuzkoatik Nafarroarekiko, inkluso paternalismo pizka batekin elkartasunez egiten den karidadeko zerbait bezala, eta guk horrela ez dugu kontzebidu inoiz. Nafarroak emateko asko dauka Euskal Herrieko gainontzeko lurraldei eta alderantziz. Eta kasu honetan, nahi badugu hori, zandakoa, edo arroza edo olia eduki, edo Nafarroara goaz, edo sortzen ditugu Nafarroa eta gainontzeko lurraldeen arteko zubiak, edo ez da posible izango, beste leku batzutatik ekarri behar izango da. Eta ez hori bakarrik, euskeraren eremuan ere, egia da, oso Maldangorako baldintzetan tokatzen dela zonalde horretan lan egitea, eta batez ere baliabide ekonomikoak behar dituzte eta kanpaina hauetan hori bideratzen dugu ara, baina badaude ekimenak eta badaude ideiak eta lan egiteko moduak, segurazki, beste lurraldeetan ez daudenak, eta Nafarroako hegoalde horretan, berdin zait, Utera bezalako hiri batean, edo ez dakit, berdin zait, Larraga bezalako herri txiki batean, modu naturalean sortu dena, eta erakusteko modukoa izan daitekeena, berdin zait, Lekeition, Azpeitin edo Donostin. 10 urte, badira, hainbat kanpaina egin dituzue dagoeneko ibilbide honetan, ez da, 10 urteetan. Ezagunenak agian izan daitezke, udazkeneko kanpaina, saskien kontua, baina
eguneroko kontsumo ohituretan eragiteko egitasmoak ere bultzatzen dituzue. Bai, alde batetik dago, udaberriko kanpaina, jendeak igual ezagutzen duena gehiago olio bidoiekin eta lote handiekin eta irudikatuta, eta horrek badauka udazkeneko honen ezaugarria, baina gehiago dago eguneroko kontsumo ohituretara bideratuta dauda. Jendeak izatea aukera bat, urte guztirako eskariak egin ahal izateko, ja berak aukeratuta produktu konkretu batzutan, eta eguneroko kontsumoan sartu ahal izateko Nafarroako produktu horiek. Eta hor bide bat bai zabaldu da, eta behin baino gehiagotan kanpaina horren arira ateratzen dena da, hori denda txikietan, konsumo elkarteetan, eta Nafarroa erdita hegoaldeko produktu horiek nola kokatu aldiren. Guk oraindik ez daukagu horreri erantzuteko proiektu artikulaturik, bai ideiak eta inguruzen elkarlan puntualak bideratzeko olioa ez dakize konsumo elkartetara, eta bar, baina ezin daiteke esan proiektua dagoenik. Baina adibidez jantokiekin baia badaramagu pare bat urte, orain dela pare bat urte lehenengo 10 jantokirekin hasi ginen aproba bat egiten, ikastola, eskola eta lantegietako jantoki kolektiboetan arroza, lekaleak, tomateen formato desberdinak, edo birrindua, edo frigitua, edo abar, sartzeko. Eta aproba bat izan zen, bai jantokietako jendea, bai ekoizleak gustura gelditu ziren, eta ja ikasturte honetatik aurrera ja 20 jantokitan gaude Euskal Herriko lurralde guztietan, ikastoletako jantokia dira batzu, baina eskola publikoetakoak ere bai, eta lantegiren bat, eta haurreskola municipalen bat ere bai. Eta hori, eguneroko konsumoan eragiteko eta bideak zabaltzeko egitasmo, orain hasi berri bat da, baina aukera handiak ematen dituena hurrengo urteetan. Nafarroako hegoaldeko produktuez osatutako saskiak milaka etxetara heltzen dira, ezta? Eta auzolanari esker, bada. Bai, hori da gure hiru ardatzetako bat, auzolanean gauzak egitea. Auzolanaren inguruan ikuspegi desberdinak eta hori ulertzeko modu desberdinak daude, baina Euskal Herrian tradizio handia egonda horretarako, herri mugimenduetan eta bestelako lan esparruetan. Eta hori, aktibitate eta kanpaina hauen artikulazioaren parte oinarrizkoena hori da, hori gabe ez da posible. Hau da, badago langile talde bat, badaude ekoizleak, badaude eragileak eta bar, oneri forma ematen diotenak eta oneri zentzu bat ematen diotenak, baina gero bai eskariak jasotzeko orduan bakoitza bere inguruan informazioa zabaltzeko, gauzetaz hitz egiteko eta bar. Gero eskariak jasotzeko eta eskari horien kudeaketa guztia herri batera heltzen denean ez dakizema kutxa horiek banatzea, entregatzea, horren kobrantzak egitea. Eta guretzako azkenean importanteena dena egiten den guzti horretan bilatzen diren helburu eta batez ere hitz egitea eta hori konpartitzea, hori da voluntarioen lana da. Eta oso zaila izaten da, adibidez 10 urteko atzerako begirada horretan zenbatzea, zenbat voluntario suposatzen duen errigorak oso zaila, baina bai badakigu 300-400 bat pertsona behintzat badaudela kanpainako momentuetan bere edo lantegian, ikastolan, eskolan edo herri mailan igual taldetxo bat osatuta edo dena delakoa kanpainako kudeak eta hori modu borondatezkoan eta auzolanean egiten duena. Asko hasi da errigora, baina beti kontuan hartzen baduzue lurra eta bertan bizi direnak, ezta? Bai, gainera ez gara inundik gainera lerratzen ez dakite hazkunde mugabeko bat bilatzen duten ez dakit egitasmoekin. Orain dela 2 urte, egon zen hor, Nafarroan egon ziren azkenengo hamarkadetako zuterik handienak, eta hor heldu zitzaigun, deia edo, behintzat, sentitu ginen interpelatuta zerbait egiteko eta egin genuen normaletik aparteko kanpaina bat, dirua biltzeko eta bar. Eta guztiz gure esparrua izan ezarren, momentu horretan bai tokatu zitzaigun behintzat mezu bat edo behintzat ideia bat argi planteatzea. Eta lurrarekiko respetuaren ideia horretan, momentu horretan, ez dakit, posizio bat edo behintzat iritzi bat bai planteatzeko gai izan ginen. Eta
Argi daukagu Nafarroa erdita hegoaldean, zuteak, uholdeak eta bar egon izan direla, baina segurazki gehiago errepikatuko direla hurrengo urteetan, eta hain zuzen ere dalako garapen eredu horrek zenbat eta gehiago eta zenbat eta landalur intensiboagoak eta izatea horretara eraman gaituela. Eta kanpaina horretan bildu zen diruarekin hain zuzen ere, gero San Martin de Untxera eta Uxuera bideratu ziren bakoitzera 55.000 euro, eta diru horren erabilpena izan zen alde batetik eraztun berdeak egitea herrien inguruak, hau da, bai herriak, bai pertsonak eta bai lurra zaintzea, eta beste alde batetik ganaderia estensiboa deitzen dena, justo hori, edozelako hazkundea bari, dagokion herria edo lurraren neurriko ganaderia bultzatzeko egitasmoak finantzatzea, badaudelako oraindik abeltzain gutxi batzuk eredu horretan segiten dutenak, eta horrek garantizatzen duelako, adibidez, kasu horretan, zuteak ez errepikatzeko bezalako inguruneak eukitzea, eta oreka bat topatzea pertsonak bizitzeko behar duguna, eta naturak behar dituen bitartekoekin. Auzolan aipatu dugu lehen, ekoizpen ereduari buruz hitz egin dugu, baina horrez gain aipatu berri duzu, baina nahi dut gehiago azaltzea. Banaketa ereduak ere ezoikoak badira Errigoran. Bai. Bueno, alde batetik, lan voluntario artikulatzeko orduan horretara egokitu behar da, hau da, holako banaketa bat egiten denean ezin da edozein momentutan egin banaketa jendea borondatez egin behar badu. Orduan, hori bildu behar da ahalik eta jende gehienek alduen formatu baten, eta gero beste alde batetik, jasangarritasunari begira edo antolaketari begira, herri batera, arroza eramateko, eramaten badu 20 kiloka, egin behar badira 1000 kilo eramateko, egin behar badira 50 bidaia, eramaten baditu bidaia batean, evidentemente ekonomikoagoa ere izango da, baina batez ere jasangarriagoa izango da. Orduan, hori da gure eskema, hau da, herri batean egiten dian, naiz eta gero gainera, herri horretan bertan, leku desberdinak egon, kutxak eskatzeko, edo jasotzeko izan dedik ikastola, lantegi bat eta bar, han egiten dute lehenengo eskarien rekuentoak, eta hain behar den publizitate guztia, baina banaketa momentu heltzen denean, saiatzen gara, herri horretara dena batera eraman, eta gero auzolanean, bakoitzak bere zatia eramatea, eta, ez da, gure iruditerian nahiko esanguratzua dira, jendea furgonetekin egiten dituen bueltak, edo jendea gero ja entregatzeko orduan katean egiten diren kutxak entregatzeko mariketa horiek. Eta ekoizpenaz, proiektuan parte hartzen duten nekazarien lana ere azpimagarria bada, lehen aipatu duzun bezala, izan ere nekazaritza ekologikoranzko trantsizio egiteko bultzada eta babesa egiten dute. Bai, horren inguruan debate asko eta hildo asko daude, ekologikoa bakarri bultzatu behar denala ez. Guk hasieratik bai ekologikoan eta bai konbentzionalean lan egiten duten ekoizleekin daukagu harremana, baina ja 2-3 urterako behintzat gutxienez eskaintzen genuena konbentzionalean ekologikoan ere eskaintzea erabaki genuen, eta horretarako neurriak hartuz, askotan arazoa ez da ekologikoa nahi izatea kontua da, egotea ekoizpen nahikoa gero demanda azetzeko. Eta behin baino gehiagotan kanpaina batzutan gertatu zaigu, berditze piper ekologikoa bukatzea kanpaina baino lehen edo dena delakoa. Orduan bai hasieratik saiatu garena eskaintza ekologikoa ere indartzen, eta horretarako prozesuak, agroekologiaren ikuspuntutik prozesuak bultzatzen, egun batetik bestera askotan ezin dira egin gauza horiek. Errigoran euskaraz egiten da lan, euskaraz etiketatzen da eta euskara bultzatzen da. Bai. Egia da gure sormen guztia eta ideia honen promozio guztia eta hori euskaraz eta euskaratik egiten dela. Baina egia da ere bai, Nafarroa erdita hegoaldean badagoela jende euskaltzale asko
eta proiektu honen bultzatzailea izan dena hasieratik, igual euskeraz ez dakiena. Eta orduan, jende hori ere kontutan hartzen dugu, eta beti topatzen ditugun moduak jende hori entzuteko, baina argi eta garbi gure hizkuntza eta gure egiteko modua euskeraz izateko. Eta ekoizle munduarekin ere hori da gertatzen dena. Ja 10 urte eta gero, konfiantza maila bat eta elkarren ganatze maila handi bat egon da, baina egia da oraindik ere mundu hori erdalduna dela, baina bai lortu zen jai ez guztiek euskara plan bana izatea, bakoitza bere ritmoan eta bar, eta hori bai guk plazaratzen ditugun, edo gure bidez komerzializatzen diren produktu guztiak gutxienez euskeraz ere etiketatuta egotea, hori bai hasieratik mantendu dugun baldintza bat izan dela. Eta bukatzeko Peru, Nafarroako hegoaldean eragiten du Berrigorak, zein da bertako euskaren egoera? Guz gara igual egokienak nahi ezan azterketa oso akademiko bat egiteko, soziologiko bat, baina bai badaukagu ezagutza eta gure parte bai bada Nafarroa Erdita hegoaldeko mugimendu euskaltzalea. Eta ni naiz hangoa, orduan igual naiz egokiena horretaz hitz egiteko, baina inpresioa bai badaukat, egia da, oraindik desoreka oso handia dagoela euskarazko espazioen eta ardazazko espazioen artean, horretaz bai egongo dela datu asko. Eta azkenengo urteek erakutsi badute zerbait da luzerako prozesu bat izango dela eta aldaketak ez direla egun batetik bestera etortzen. Eta bai behar dela alde batetik euskeraz ikasteko eta alfabetatzeko espazioak, euskaltegiak, ikastolak eta eskolak behar direla, baina hori bakarrik ez dela nahikoa. Oso importantea dela hortik kanporako espazio fisikoaketan ere euskerak presentzia eukitzea, eta gero beste alde batetik hor ondo landu beharreko eta ahalegin eta bitarteko asko bideratu behar diren esparrua da euskararekiko aldekotasuna lantzea. Hor lehenengo horma handi bat hor topatzen delako, euskarak kanpoko zerbait izango balitz bezala bizitzea hango gizartearen parte handi batek. Eta gure praktika apalean eta horreri buelta ematen saiatzen gara eta gure apaltasunean gauza batzu lortzen ditugu, baina nik uste dut hango jende euskaltzalea horretaz oso kontziente dela eta beraien planteamendu guztiak beti ikuspegi horretatik daudela, bai, jende euskaldunak eta euskeraz bizi denak behar ditu espazioak, eta hori zaindu behar da, eta hori landu behar da, baina euskeraz ez dakien jende bat, baina euskaltzalea badena, inkluso euskararekiko beligerantziarik agertzen ez duen jendearentzako ere espazioa sortu behar dira, elkarrekin egoteko momentuak asmatu behar dira, eta Eta hor, ari dira, nik uste dut, prozesu luze baten, hasieran nuke esango, baina prozesu luze baten bidean dagoela Euskararen ikuspuntutik Nafarroa Erdita hegoaldea, baina norabideari dagokionez nik bai uste dut, igual argitasun gehiago dagoela beste herrialdeetan Euskararen aldeko mugimenduak daukana baino igual. Beraz, Berrigorak, eskerrik asko Peru Aranburu proiektuaren nondik norakoak eta 10 urte bete-bete kanpainaren berri emateagatik. Zuei. Eta orain tarte bat eta jarraian itzuliko gara solasaldiarekin, orain arte. Listo. Zuek hemen zeitzu ez? Bai, zer remedio. Buru jabetzen inguruko jardunaldiak antolatu dituzte Hernanin, udalbiltzak, Hernaniko udalak eta Hernani buru jabek elkarlanean. Udalgintzako proiektu eraldatzeiak izan dituzte izpide. Bada 2 urte guk Hernani buru jabe egitasmoa martxan jarri genuna, oinarrian tokiko garapen jasangarriaz dihardun herri egitasmo bat da, eta buru jabetza klabetan diharduna, ez?
Esan bezala guain urrian 2 urte bete dira Hernani burujabe egitasmoa agenda aurrean aurkeztu genunetik, eta bai data esanguratsua iruditzen zitzaigun eta pauso bat eman nahi genuen burujabetzen inguruko hausnarketa, elkar konpartitze eta kontzientziazio lan bat egiteko, ez? Eta bide horretan udalbiltzarekin batea erabaki izan jardunaldi hauek antolatzeko hemen Hernanin. Burujabetza sektorialekin herritarren beharrak, oinarrizko beharrenak bertatik erantzutea da, ez? Pandemiak ageriagoan utzi bazun ere aspalditik dator krisi kapitalista bat martxan. Pandemiak areagotu baino igual errazago ikusarazi zigun hori, egoera zatzak bagenitun herrietan oinarrizko beharrei sistema kapitalista horrek etziela erantzunik ematen eta modu komunitarioan lan eginda erantzuna ematen zitzaiela, ez? Burujabetzako idu eta klabe hontan lan egitako idu, ez? Bertatik, bertako eragileekin batea, bertako herritarrek diseinatu edo planifikatu dituzten planak aurrera eramatea, ez? Herritarrek beraiek izatea zer dan behar dutena erabakiko dutenak eta horiei erantzuna nola emango dieten. Eta erakunde publikoak, kasu honetan udalak, herriko eragileen batean lankidetza nahitzea behar horiei erantzuna emateko. Ni herritar taldeko partaide naiz, Hernani burujabeen barrun dagoen beste 3 erpinetako bat, herritarren erpinetakoa. Aipatu du ezta Hernaniko alkateak, Hernani burujabeen helburua dela herritarren beharrak asetzea, ezta? Baina gure ustez eta bai proiektuan ustez herritarren beharrak ezingo ditugu asetu egitan herritarrak ez badia erabaki horien parte eta ez baute erabaki horietan ez badaude aldunduak erabaki horiek hartzeko garaien. Ezta orduan gure helburua da herritar taldetikan, batetikan Hernani burujabe osotasun batean azaltzea herria ere herrigintzan bidez proiektu honen parte izatea eta erabakigunetan zentroa izatea herritarrak. Aldi berian, herritar taldean helburua da bai, bermatzea Hernani burujabeen baitan txertatu dauden zehar lerroak proiektu edo ekimen ekonomiko desberdinetan betetzen diala bermatzea eta esan bezala, ezta, ekimen ekonomiko horiek egitan herritarren beharrak asetuko dituztela bermatzea. Egan behar da, udalbiltzaren adar nagusietako bat burujabetzak diela. Azkenean, bai toki garapenerako eta nazio ikuspegitik funtsezkoa baita Euskal Herria burujabetza tresnez hornitzea. Udalbiltza partzuago bada, udalez osatua eta udalbiltzak proiektu eraldatzaileak sustatu eta lagundu nahi ditu. Hau da, udalek bidean dituzten oztopo eta trabai laguntza bat, irten bide bat, zirrikituak atxemaitea, aurkitzea, laguntzea bide horretan, eta esperientziak biderkatzea, ez bakarrik udal mailan, baina baita ere nazio mailan. Orduan egiten diren proiektu horiek bildu, hausnartu, gogoetatu eta Euskal Herri mailako proiektuak bultzatu, sustatu eta eraiki. Gaur bezalako jardunaldiak bide horretan segitzeko laguntzen dute. Bai esperientziak biltzeko, baita batez ere Hernani bide horretan adibide bezala hartzen aldelako, eta bihar batez ere lantsaioetan esperientzia desberdinak biltzeko eta aztertzeko denen artean Euskal Herri mailan eginako lirateken proiektu horiek. Ordubatak pasata iritsi da zazaldiari ekiteko unea, eta horretarako gaurkoan gurekin ditugu Alaitz Argandoña eta Marisa Barrena. Kaixo bioi eta ongi etorri. Beno, hezkuntza legearen bueltakoekin hasiko dugu. Ados, atzo jakin genuen ezta, Legebiltzarreko hezkuntza batzordean legearen zuzenketa partzialak eztabaidatzeko lantaldea sortu da, badirudi hezkuntza legeak aurrera dijoala, ikusiko dugu zer gertatzen den azkenean, hasiera batean, alderdi politiko gehienek adostu zuten hezkuntza legea, orain EAJak eta PSek bat
bakarrik babestuko dutela badirudi, testuinguru honetan ez dakit zuek nola ikusten duzuen egoera, badakit egon garela behin eta berriro bueltaka, 2 urte eta erdi direlako, baina, oraingo egoera, zein da? Nik orain arte komentatu duguna, pena bat dela, nik uste dut bat galduko dela, ez badute kontutan hartzen benetan jendearen iritziak, azken finean gehiengoan edo PSOE eta EAJaren gehiengoan oinarritutako erabakia hartzen baldin bada, nik uste dute ez du eukiko bide luzea, gainera ikusita hauteskundeak hor daudela, hauteskundeekin batera egon aldala botere oreka edo galdua edo ez dakit, beste pertsona batzuk egongo dira gobernuan, eta orduan nik uste dut hori kontutan eduki behar dela. Eta ez bakarrik nire ustez izan beharko dela eztabaida alderdien artean, baizik eta parte hartu beharko luketela guraso elkarteak, ikasleak, irakasleak, nik uste dut parte hartzea handitu beharko dela, eta hori eztabaida horretan partu hartu beharko luketela beste agente ezberdinak. Hau guztiz adoz alaitzek dinoenarekin, nik hori faltan bota dut hasieratik, ezta? Hor bat dirudi, hor da biltzala talde txikian, eta ez dakit, eskuton baleude bezala, sensazio hori daukat. Eta holan, sortzen didan, pizkat kanpotik ikusita, ez dugu parte hartzeko aukerarik izan, beste eragileok edo beste agenteok, eta orduan niri sortzen zaidan kezka edo ardura edo, da euskara non geratuko ote den hor, ezta? Non geratuko ote den, ze azkenean, esan duzun bezala, PSOE eta PNV dabiltza antza denez, akordura helduko dira, baina badaukatela hor korapilo bat euskararen inguruan edo perfilen inguruan, eta hor badaukatela hor, ez? Eta orduan hor, sortzen zaidan kezka, ardura, ez dakit, ez? PSOEren jarrera badakigu euskararekikoa nola izaten den, nolakoa den, eta gero, EAJak ere iruditzen zait askotan epel jokatzen duela, ez? Amor ematen diela, edo, ez dakit, hori da nire iritzi, ez? Eta beste kezka bat sortzen zaidan abera eskola publikoak nola geratuko diren, zegoeratan geratuko diren, pentsatzen dut, hori ez dakit, nik ez dute legea ezagutzen, baina entzuten dudanagatik eta irakurtzen dudanagatik, uste dut hor kontzertatuek izango dutela pisu handia, erkidego honetan pisu ikaragarria dute, eta orduan, haientzat bideratzen den dirua, nonbaitetik kendu behar da. Eta hor, eskola publikoak ze toki izango duen, ez dakit, batez ere kezka bi horiek dauzkatola, kezka handilez, ez da? Euskararena eta eskola publikoarena, zuk esan duzunekin guztiz adoz. Uste dute harineketan egin nahi dutela, nahiz eta eskatzen den hor lasai egotea, agenda jarri dute, eguna jarri dituzte, eta bat irudi urtea amaitu baino lehen bukatu nahi dutela, edo aurrera atera nahi dutela, eta gero hauteskundeak izango ditu datorren urtean. Zer gertatuko den hor, ikusteke dago, baina, zuk aipatu duzuna alaitz, gerra daiteke, aldaketak, eta, legeape beti alda daitezke, hori legeape ez dira betiko izaten, ez? Bai, baina epe luzerako da, eta horrek da batez ere keskatzen nahuena, ez? Osa, olako lege bat, suposatzen dela da epe luzera behirakoa, zen olako garrantzia daukan, eta zelan hartzen ari diren hori erabakiak, harinean edo hariniketan batzutan ematen du hori EAJ eta PSeren adostasunak daudela estatuari begira eta ez ona begira, eta horrek ere nik uste dut eragina daukan, eta gero zuk aipatutakoa, nik uste dut azken fenean arrakala handitzen dela hori publiko eta pribatuen artekoa, zenolako inbertsioak dauden, zein da lentasuna, azken finean nire uste zaindu behar duguna publikoan, baina badirudi gaur egun pribatua da lentasuna, osasungintzan eta hainbat arlotan, eta horrek ere eskatzen nau. Barkatu, orain jarrituko dugu gaiarekin, baina Euskal Eskola Publikoaren alde hezkuntza lege honi ez lelopean manifestazio egingo dute igandean Donostian, Euskal Eskola Publikoa Zarro plataformak dituta, eta gaiari heltzeko, pantailaren beste aldean dugu, Arantza Fernandez Garaialde plataformako kidea. Kaixo, Arantza?
Kaixo, eguerdion. Bueno, lelo argia, ezta? Hezkuntza lege honi ez. Konta egozu. Bai, guk uste dugu lege prozesu honek goia joduela, nolabait, agortua dagola. Zergatik pentsatzen dugu hori, sumatzen dugu nolabaiteko hauteskunde giroa, sumatzen ari gara, eta pentsatzen dugu azken egunetako salaparta eta eztabaidak partiduen interesetik baino ezin direla ulertu hori alde batetik. Beraz, pentsatzen dugu ja ez dela une egokia honetaz hitz egiteko, hezkuntza legeaz hitz egiteko. Eta gero bestaldetik eta batez ere lege horren inguruan ez dagoelako hasieran adierazi nahi zen erabateko adostasuna. Esan ziguten begira, hemen dago legebiltzarreko 90% eta barbo. Hemen erabateko adostasunik ez da inoiz egon. Eragileekin harremanak edo kontaktuak dira, hori ez da. Legebiltzarreko hezkuntza batzordera joan gara behin baino gehiagotan, 4 aldiz edo pasatu garandik, baina egia esan sare publikoko eragileei edo sare publikoaren aldeko eragileei etzaigu kasurik egin. Egon gara, handik pasatu gara, baina listo. Beraz, eragileekin adostasunik ez, eta inkluso sinatu zutenen artean, alderdien artean, hasieran zeudenak ez daude une honetan, ez daude guztiak eta daudenen artean ere, desadostasuna handiak daude, ez bakarrik kalera begira, barruan ere, hau ez da ingurretorik. Orduan, pentsatzen dugu momentua dela gelditzeko. Zeren eta, uste dugu, lege honetatik hobekuntzarik ez dela etorriko hezkuntza sistemara. Hori konbentzituta gaude. Zergatik, irakurketa ezberdinak egiten ari dira alde sinatzaileek eta irakurketa ezberdinak egin aldira. Eta egia da zehaztasun falta dagoela hainbat arlotan, baina hala ere lege honek badu mamia eta badu zutabe bat eta badago hor hasieratik mantentzen dela. Eta zein da zutabe hori? Hor dago Euskal Hezkuntza Zerbitzu Publikoaren definizioa. Hor esaten da, zerbitzu honetan diruz mantendutako ikastetxe guztiak daude sartuta, maila berean, eta berdin dio titularitatea, berdin dio publikoa ala pribatuak diren, ezta? Karo, zer esan nahi du horrek? Une honetan, non jaiotzetaz jaisten ari den, non eskola segregazioari aurre egin nahi zaion, eta non euskalduntzeari bultzada bat eman nahi zaion, edo lege honek esaten du, gobernuak berdin tratatuko ditu sare pribatua eta sare publikoa. Jakinda ere, sare pribatuak ez dituela onartzen egoera zaurgarrian dauden ikasle gehienak. Eta jakinda ere, euskalduntzeko gutxien balio duten A eta B ereduak gehienak eta gehienak dira. 182 haurrezkuntzan eta 162 DBH arteko etapa kontuan hartuta, A eta B eredu horiek sare pribatuan daudela. Hori jakinda ere esaten dute. Ez, baina berdin da ikastetxean norena edo zeren eta baldintza batzu jarriko ditugu eta baldintza horiek betez gero jarraituko dute dirua jasotzen. Baldintza horiek, ez horiek, baldintza jarrita daude eskola itunak sortu zirenetik, kontziertoak sortu zirenetik, eta hemengo legea da 1987 urtekoa, kontziertoak lortzeko bete behar dira baldintza batzuk, 37 urteetan bete ez direnak. Eta orain, onaino iritsita, zer da proposamena? Berriro ere, ibilbide berberari ekitea. Eta gainera, diru gehiago emanez, eta ikasle gehiago bideratuz, sare horretara, helburuak edo baldintzak betetzen ez dituenak. Horregatik pentsatzen dugu benetan honek ez duela, lege honek ez duela zertan onartu behar, zeren eta hezkuntzari mesede egiteko egin beharrean, egongo da, sare pribatuko patronalei mesede egiteko, eta horretarako ez dugu hezkuntza lege bat behar, ezta. Horregatik konbokatu dugu manifestazioa orain igandean, eguerdiko 12:30 Bulebarrietik abiatuko gara,
aurretik ere egongo dira umientzako jolasak eta gauzak 10:00 aurrera, eta gonbidatu nahi dugu herritar guztiak eta bereziki eskola komunitatekoak. Zeren eta pentsatzen dugu importantea dela, eta importantea dela hezkuntza publikoa indartzea, baliabideak ematea, eta nahi duten ikastetxe pribatuei ere bide ematea publifikaziora etortzeko, zeren eta bakarrik horrela pentsatzen dugu lortuko dugula, oinarriko eskubideak babestea, ume guztienak, benetan euskaldunizazioa edatzea, horretan sakontzea eta areagotzea, eta, gizarte modun edo herri gisa aurrera egitea, horretan gabiltza. Beraz, Arantza, Euskal Eskola Publikoa eta Euskara ardatz duen lege baten alde, hezkuntza lege baten alde, zita garrantzitsua igandean ez da, igande honetan, urriaren 29an Donostian, eskerrik asko Arantza Fernandez de Garaialde, Euskal Eskola Publikoaz arro plataformako kidea gurekin izateagatik eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Arantza entzun dugu, hainbat kontu aipatu ditu, egoera ez da bat ere ona, gainera, azaldu du, nola hezkuntza lege honek ez duen batetik ez Euskara eskola publikoa, ez da Euskara ardatz, ez da. Eta gainera, ikerketek adirazi dute, ez da, sistema dualak jatorriaren eta klasearen araberako segregazioa sortzen duela. Bai, nik uste dute, hor dago gakoa, zenolako arrakala sortzen duen. Ze gainera, ikusita, bakarrik ezagutzen ditut Bilboko ikastetxeak, baina ze ahul dauden, zein borzio gutxi daukaten. Ikusten dugu gure auzo guztietan nola umeak joaten diren autobusez, beste ikastetxe kontzertatuak, pribatuak edo ikastoletara joaten dira autobusez, ze azken binean eskola publika ez ditu betetzen, haiek behar dituzten bete beharrak edo ez dakit nola esan. Bilboko eskola publikoen mapa ikusita, begibistakoa da oso ahul dagoela, eta gero hori zenbat plaza, lege berri honekin, ez die bermatzen lehenengo eta behin hori euskararen erabilera, baina ez dute horri ikusten plaza nahikorik egongo direna, eskainita, eta zer suposatzen duen horrek, ze azken finean, nik uste du guztiok eduki beharko dugula lehenengo aukera sartzeko publikoan. Dinot, hori beti egon beharko da mai gainean, eta ez dago leku askotan, eta gainera, irizpideen arabera edo zure soldataren arabera batzutan ukatzen dizute eskubide hori, eta bilatu behar duzu beste leku bat umea eramateko. Eta horrekin zer da lortzen dena? Hori, getoak bihurtzea eskola publikoak, gainera ikusita zenolako inbertsioa dagoen eskola publikoan, nik ulertzen dudana da, edo nire ustez, kezkagarria da, benetan hori eskubide hori bermatzea, eta nire uste dut hori izan beharko zen lehentasuna. Gero nahi dugu eskolanistasunak eukitzea, baina horretarako hori da, aukera egon beharko da danak publikora joateko. Eta gero baten batek zeozeregatik nahi baldin badu pribatura joatea, baina izateko alternatiba bat, ez izateko aukera bakarra batzuentzako. Bai, guztiz adoz, eta Arantzak esan duenarekin, eskola publikoa indartzea, uste dut hori izan behar duela, edo izan beharko genukela, helburua, baina denona, ez? Niretzat, degarri egiten zait askotan, eskola publikoan lan egiten duten irakasle askok, gero nola ematen dituzten euren umeak kontzertatura, pribatura, ez? Ni pribatu erabiltzeak gehiago gustatzen zen, kontzertatua baina, pribatura, ez? Eta degarri egiten zaiz, azkenean eskola publikoa defendatu behar dugu, deno defendatu behar dugu, ez? Esan nahi dute, herritar oro defendatu behar dugu, baina batez ere defendatu beharko luketela iruditzen zaite, bertan lan egiten dutenek, ez? Eta asko ezagutzen ditut, kasu asko ezagutzen ditut, gero. Hor beti daukagu gero, eskola publikoan zuk aipatu duzuna, ez? Nortzu joaten dira publikora? Etorkinak, pobreak,
ez? Azkenean, sortzen ari garena, zuk aipatu duzun bezala, getoak, eta gero pribatura joaten dira, beste aukera bat daukatenak, beste soldata bat daukatenak, eta kontuan izan, geroan zerbitzu gehiago, dena da hobea, ez, teorian behintzat. Eta nik pentsatzen dut, momentua dela, naiz eta legean hori bazterrean utzi duten antza, edo ez duten behar bezala, edo guk nahiko genuken bezala sartu, eskola publikoa reivindikatzen jarraitu behar dugula. Eta herri txiki askotan badago eskola publiko ona, eta zuk aipatu duzun bezala, autobusez eramaten ditugu. Bilbokoak joaten dira adibidez, Eubaraino autobusez, edo Bermeokoak Eubaraino, edo ez dakit ez. Gainera horrek suposatzen duenarekin umearen txat, ez? Hainbeste denbora autobusean. Eta ez bakarrik umearen txat, nik ulertzen dut hori hezkuntzan lan egiten dutenak edo lan egiten dugunok eskatuta egotea, gurasoek egoteak eskatuta, baina baita nik uste dut gizartea egon beharko dalak eskatuta, ze umea joaten baldin badira kanpoa zenolako harremanak sortzen diren. Ze azken finean, zure eskola joaten baldin bazara, zure auzoan, dinot, gertu, hor egiten dituzun harremanak jarraitzen dira, eta gero eskolatikat jarraitzen duzu harreman horrekin. Nik uste dut hor elkar bizitza sortzen dela, eta ez dakit nola esan komunitatea egiten da. Joaten baldin bazara, beste leku batera ikastera, hor harremanak apurtzen dira, oso zaila da jarraitzen baten batea. Horri, nik goratzen dut, nik linguruzina olako eskola pribatura jutea, eta gero, non gelditzen ziren? Izosaki dorrean. Nola da posible? Nik gelditzen nintzen, nire atarian, joateko ondoko parkera, jolastera, eta horrek suposatzen duena, bizitza egiten duzu zure auzoan, ez dakit nola esan. Eta eskolara batera joatea, ez da eskolara oinez batera joatea, eta itzultzea, eta momentu horiek, nire bintzate, urrun ditudan arren oso gogoan ditut, ez? Umetan joandako egindako bidai hori, eta ez dakit zuk epatu duzuna, gero auzoan eta ez, baina geratzea, timira jo eta elkarrekin joatea eskolara, etortzea, ez? Autobusetan da ibili beharrean, baina, karo, autobusetan joaten direnak, asko eta asko, pribatura joaten dira, publikoa, etxondan utxika. Eta orduan, nik uste dut hor gizarteak denok egin behar dugula hor ez dakitez, mea kulparen bat edo aztertzeren bat, baina, karo, agintzen dutenak erabakiko dute agian. Baina, beti ez dutela erabakiko espero dugu. Nik uste dute horregatik berak aldarrikatu duena, ez? Kalera atera behar garela gure iritzia ematera, ez dago beste leku batean emateko moduan, orduan, gure bide bakarra da hori kalera ateratzen. Kalea eta bideetan ere, gusten diguten eta bideetan ere esan behar dugu eta aldarrikatu behar dugula. Eskertzen dugu, ja. Nik uste dut, eta bideak ere badirila modu bat, ez? Sarritan ez digute agotxik ematen, baina ematen digutenean, hori aldarrikapen horiek eraman behar ditugula, ez? Gizartera. Eta bebai, dinot, ze orain dela gutxi atzo, dinot, greba eguna izan da, zelan saltzen diguten, ez? Guraso batzuk, klaro, eta egingo dut umearekin eta greba, eta egingo zuen. Jo, esarete konturatzen ari, greba hau da zuen onerako, osasen nahi dut? Osa, dinot, askotan ahazten dugu, eta, ez da ahazten dugulako, baizik eta nik uste dut horrela saltzen digutelako, ez? Dala oztopo bat, eta molestatzeko gauza bat, baina gero lortzen dana da guztiontzatzen, eta nik uste dut, greba guztiak alde egon beharko gara, eta bestu behar ditugu. Dena dela, atzo, dinozen naritik, jarrera bi ikusen dituen, gurasoen aldetik, batzuk bat egiten zuten grebarekin, bat egiten zuten, ulertzen zuten, jakina, umearekin zer egiten duzu egun horretan, ez? Aikik edo mama espadeukazu urbil, zer egiten duzu, non enkajatzen duzu ume hori, ez? Baina guraso batzuk ere alde zeuden, ulertzen zuten eta bat egiten zuten grebalariekin, zela maite esatearen, eta hori telebista publikoan ikusi nuen da, esan, tira, esperantzari lehio bat. Eta zerbitzu publiko guztiak zeuden deituta, eta ere edabide publikoetan ikusi zen grebak eragina izan zuela, eta azkenean grebaren aldarri nagustako bat, bazen hori, lan baldintzei dagokienez, baina funtzean zerbitzu publiko horiek zendotzean. Nik uste dute, inoz baino beharrezkoa da, publikoa defendatzea, arlo guztietan, ez? Da nik uste dute oso garrantzitsua. Agertu duten politikari batzuk, grebaren kontra, hori,
greba guztien kontra. Bai, guztien, bai. Superondo bizi gara, zergatik jendeak kejatzen da, eta hori da normalean beraien adierazpenak, ez? Bai, gerra denen kontra, baina gero esan entzun ditudana, batez ere izan da hartxokoaren aritik, azpimarratuz, langile publikoek soldata hobea dutela, baldintza hobeak, denok izan nahi dugula, edo izan nahi dutela funtzionarioak, ez dakit, ez, alako, ez dakit, apur bat... Baina gero datuek esatuz bat, 2011-tik daramate negoziazio berririk, akordiorik egin barik, orduan... Bai. Gainera, haiekin nintzegin da, batzutan esaten dute, ez gaude, gaude, soldataren igoaren alde, baina ratioak, eta hori zerikusi zuzena, edo eragin zuzena dauka, gure ikasleen bizitzan, diot? Orduan nik uste dute bat egin beharko dugula olako aldarrikapenekin. Edo behin-behinekotasuna, adibidez, orokorrean, modu orokor batean, sindikatuek emandako datuen arabera, 2 langiletik bat behin-behinekoa da. Hori da administrazioan luzero lan egin dut, eta hori izan da askotan, ez, reivindikazio hori zenbat pertsona daude horre behin-behinekotasun horretan. Asko behin-behinekotasun horretan jubilatu ere egiten dira, ez taleko gondeialdirik eta bar, ez? Eta orain betiek saltzen digut, ez, hainbeste postu atara ditugu, baina atara itzazu denak, eta denak edo gehiago atara itzazu, behar direnak atara itzazu, ez? Eta gero beste aldetik zua ipatutakoa, eta ez dute aukera galdu nahi, atzo nik uste dut maigainan jarri zen zaintza ze garrantzitsua den, ez? Aipatu duzu hori aitite, amama, nik uste dut greba feministari begira, ikusita greba orokorra izango da, nik uste dut atzo hori izan zen, ez dakit nola esan, alarma gorria edo jartzeko hor ze garrantzia daukan, ze jende asko hori esaten zuen, zer ingo dut umearekin, aitite, amama, bai, aitite, amama egin beharko dute zaintza hori, beraien eskuetan jarri behar da, noren eskuetan ikustu dute, hori, eztabaida hori sortzea ere oso garrantzitsua dela. Eta mamak egiten dugu, eta, esaten dugu, gustora egiten dugula, baina guk ere muga bat daukagu, eta bizitza bat daukagu, eta beste goza batzuk ere egin nahi ditugu, naiz eta gure ilobak asko maitatu, beste goza batzuk etarako ere, denbora librean nahi dugu, edo horregatik gure bizkarra ezin dugu hartu zaintza guztia. Horregatik ezinbestekoa zaintza sistema publiko komunitario bat eraikitzea. Hezkuntza legeari buruz hitz egin dugu, nahi gabe hasi gara zeharka sartu dugu zerbitzu publikoko greba, ondo iruditzen zait, eta hezkuntza legetik euskarara, ez da? Azkenean badu zerikusia, euskararen kontrako oldarraldi abizi dugu, joan den astean euskaren kontrako 2 epai jaso genituen, tamalez ez dira lehenengoak, ez da azkenak izango, eta hori salatzeko data garrantzitsua daukagu hemendik gutxira, azaroaren lauan, Euskalgintzaren Kontseiluak ditutako manifestazioa alegia, eta zantzu guztien arabera, badirudi erraldoia izango dela. Nik uste dute oso garrantzitsua dela, lehen esan dugun bezala, ditugun bide guztiak erabiltzea, eta hori da, kalera joan behar garela, ala nik uste dute ezinbestekoa dela, nik uste dute basuk aipatutakoa, ez da lehenengo aldia gertatzen dena, eta ez da azkena izango, tamalez, beraz kalean egon beharko gara defendatzen gure hizkuntza. Eta horri lotuta, kontseiluak lehen ukitu dugun gaiari buruz, hezkuntza legeari buruz ere argi esaten du, eta berme eta giltza izan behar duela. Hor bere, badaude, esan dute, aldarrikatzen eta rebindikatzen, ez da? Eta lauan uste dut jarraituko dugula, eta alik eta alegin handien egin behar dugula horretan, ez? Ezin dugula batean hori, ez dakit, astu eta utzi, eta esan, handi dator, bestati dator, eta alderdik ere uste dut momentu ona daukatela hori aldarrikatzeko eta segitzeko. Madrilen euskaraz egiteko eskubidea, lehen aipatu genuena behin, ondo dago ez, Madrilen euskaraz egiteko eskubidea, kongresuan, ondo dago, Europan egitea ederto dago ez da, baina beharko genuke gure herrian, gure tokian egitea, trabari gabe, oztopori gabe ez, hori da nik uste dute aldarrikatu behar duguna eta lortu behar duguna zelan edo alan ez, Frankoren garaian ere egiten genituen borrokak eta borroka gogorrak, eta orain, demokrazia deitzen den honetan,
nik uste dut jarraitu behar dugula, ez da? Eta hor bat zegoen bere Urkulluren zera, ez? Nahi baduzu, ez dakit ikusteko aukera izan duzuen, jarriko dugu zehazkei bideo hori, hortik daukagula, jarriko dugu Urkulluren adierazpenak eta Estul eraso hori, ikusiko dugu. Enpresa bat abian jartzeko adorea, gogoa eta indarra behar dira. Beste aldagai asko ere, baina hiru hauek balioan jartzen ditut gaurkoan. Prozesua erraza dirudi, ideia bat burura atorkigu, ona izan daitekela iruditzen zaigu, eta praktikara eraman dezakegula pentsatzen dugu. Baina bat batean, gure burua amildegi baten aurrean ikusten dugu. Ikusi dugu, eraso bat izan den argi eta garbi, onartezina ez da, baina aipatzearren hezkuntzako kontutik tiraka, badirudi batzuetan euskara ardatz, beti izan barko lukela euskara ardatz ez da, eta hori euskaren kontrako eraso bat, eta Urkulluk adierazi du, hori, hemen Araba Bizkaia eta Gipuzkoan, ezinbestekoa badela, bi hizkuntz horiek ezagutzea, baina gero badirudi hezkuntza legean euskara ez dutela ardatz jarri nahi. Nik egia esateko, alde batetik esan behar da, lotsagarria iruditu zaidala, egin diotena, lotsagarria ez, Urkullu izan daiteke gure gustoko ala ez, baina azken finean erkidego honetako lehendakaria da, eta, nik uste dut, errespetoa merezi duela, eta edonork merezi duela, inori ezin zaiola hori egin, ez, lotsagarria iruditzen zaite egin diotena. Ez da izan daitekela euskal herriko jendarte osoaren kontrako eraso bat. Hori da. Baina, hortik, gauza positiboa zelan baita esatearren, eta duena da, berak gero egin dituen zer hori, ez? Esaten du, herritarrek hori jakiteko obligazioa dute, bi hizkuntza ditugula, eta era berean herritarrek hizkuntza bietan harta jasotzeko eskubidea dugula. Eta nik horreri heldu nahi nioke pizkatxo bat, ez? Eskubidea badugu, baina eskubide hori sarritan badakigu non geratzen denez. Eta orain dela egun batzuk irakurri dut hain zuzen Eusko Jaurlaritza berak ze jokabide izan duen langile publiko batekin, egunkarietan etorri da, eta publikoa da, ez da ipuina ez, langile batek funtzionari izateko aurkeztu behar zituen papelen artean, zegoen mediku agiria ez da, eta orduan eskatu zuen txanda mediku agiria lortzeko, eta eskatu zuen bere euskeraz hartatua izateko. Gazteizkoa zen, eta orduan eman zioten txanda Gasteizen, baina ez zuen lortu euskeraz hartatzea. Eta orduan protesta egin zuen Jaurlaritzan, bere eskubidea, azken baten Urkulluk esaten duen eskubide horre defentsan. Eta orduan eman zioten beste ordu bat, Beasainen hartatuko zutela esan ez. Eta esan zuen, Gasteizen bizi banaiz, zergatik joan behar dute Gipuzkoara, zergatik esan dute hemen hartatzen. Jarraitu du horrekin, esate, nik nahi dut hemen nire zeran ez, herrialdean, lurraldean hartatzea, ez dut Gipuzkoara zertan joan. Eta, hartatze hori edo zerbitzu hori egingo zioten zu kontrata ez zuten publikoan egin, lehengora guaz. Kontua da, azkenean berriro egin duela reklamazioa, eta eman dioten erantzuna izan da, Beasainan egingo dizute, urlei egunetan, urlei ordutan, eta bidaiak ordainduko dizkizugu. Eta, hori da, eskubidea, bai, horregatik izaten dut, jasok, eskubidea berak aipatu duenez, lehendakaria berak aipatu duenez, nik uste dut Jaurlaritzari eskatu behar dugula, behin eta berriz Jaurlaritzari eta beste erakundeetan, baina eskubide horri, benetan, erabili izatea, eskubidea egotea, eta gero ez betetzea, eta orain egun hauetan gertatu da, zango dut, Eusko Jaurlaritzatik, orduan, bai, lehendakari jauna. Zer nolako eskubideak dituzun, honekin gauza bera gertatzen da, eta gero,
hori, bai, adierazpenak egitea ondo dago, baina gero, eskubide hori bermatu egin beharko da, eta zenolako pausak ematen diren bermatzeko. Eta, zuke aipatu duzunari dagokionez, claro, pertsona hori azkenean lortuko du, baina, kejaka ibili delako. Eta batzuk ez daukate aurpegia esateko, pues venga, joango naiz, eta keja bat jarriko dut, eta ez dakiz azkenean, borroketan ibili beharko gara, ez eskubideak bermatu alizateko. Eta nik uste dut hori, ez dauka zentzurik. Ez adori hori, ez denbora hori, ez dakit aukera hori, ez da? Edo ez daukazu, edo lotza daukazu, edo batzutan, tramite batzuk egiterakoan, egin alduzu esfortzu bat, baina batzutan ez duzu tramite bera zalantzan jarri, eskubide hori bermatzeko. Esan nahi dut, askotan hemen esan dugu, zuk esan duzuna, instituzioek babestu beharko dute, baina igual, poliziaren enera joten baldin bazaitu edo gelditzen baldin bazaitu, eta zuk euskeraz jotzen baldin baduzu bera erderara, eta ja ikusten duzu bere jarrera ez da oso euskararen aldekoa, normalean zuk erderara jotzen duzu, bronka zeukitzeko, lortzeko ateratzea hortik, ez dakit nola esan, ez? Edo tramite hori askartu nahi badozu, epe badaukazu batzutan, ez dakit irakasle honek ze epe zeukan papel hori aurkezteko, baina batzutan administrazioak epeak izaten ditu, eta epez kanpo ezin dizu aurkeztu, esan nahi dut, eta lehenengo eta behin denok ez daukatela adore hau gizon honek egin duena egiteko, ez da? Eta hala ere, azkenean gutunaren amaieran jartzen zuen, ez aukertela oso argi lortuko zuen, lortuko zuen. Ez, horrek jarraitzen du esan, kontua da, oraindik beasainera joan behar duela, hori egitera, papel hori egitera, pentsa, mediku beasainera joan behar duela, eta ordainduko diotela, orduan egin du berri reklamazioa, baina ez dauka argi oraindik Gasteizen egingo dioten. Eta orduan, hemen, zer lehen esan duguna, publikoaren eta pribatuaren, jaurlaritza zer ez egiten du batzutan, jaurlaritzak eta jaurlaritza ez denak, beste erakunde publikoek ere. Subkontratazioak egiten dituzte, eta gero esaten dute, subkontratazioa da, eta subkontratazio hori egiten duzunean, jarrezazu, lotuta utzi ezazu hizkuntzarena. Hizkuntzarena lotuta uzten ez baduzu, azkenean, gero ez bota errua besteari. Ez daukate erantzunkizunik, ez esaten dute da, besteen errua. Hemen esaten duten, hori Kironen kontua da, eta bitxikeria lez, Kiron Gasteizen ez dute hartatzen euskeraz, baina behasaingoa ere, zu kontrata bera da, Kiron dantza, hori ulertu dut eskutitzean, nio desese, orduan, jaularitzak hor badauka erantzukizun bat, nik uste dut ez zaiela bota behar beti errua besteei, etxetik hasi behar duela. Eta, nik hori izaten dut horretik, Urkulluren zer honetan, ez da lotsagarra iruditu zaidan egin diotena, pentsatzen dut, harta jasotzeko eskubidean defentsa egin du berak publikoa, orduan, aplika dezala etxean. Eta gero ikusi behar da behain Nafarroan zenolako goran dauden, zonaldeka daudela, eta zuzene dut, goran larrian gaude, pentsatzen dugu euskera daukagula ja lortuta edo, eta nik suposatzen dut borroketan ibiliko garela urteak eta urteak, ziparralean hor da, oskota fuego. Madrileri itzegin daitekeela kongresuan ez da euskaraz, hoi nahian Europan onartuko dute euskara ofizial bezala, egia da aurrera pausoak badirela, eta ez daudela gaizki, baina gero gurera ekarrita, Euskal Herrian bazarri ez daukagu euskaraz egiteko eskubiderik, ez euskara... Mediko azterketa bat egitea, Gasteiztar batek joan behar izatea behasainera, euskara saltatzeko adibidez, adibide bat da, baina niretzat pentsatzen dut hori, eta zuk aipatu duzuna, honek egin duelako alegin hori, baina denok ez daukat hori egiteko ez dakit adoririk. Gainera gaur egun hori itzordu hartu behar duzula tramiteak egiterakoan, hor baldin bazauz eta arazoren bat baldin badago, etorri urrengo egunean, eta hartuko dute eguna, gaur, bihar, urrengo egunean, nik uste dut horrekin jolasten dutela, jendea ez daukala, denbora olako gauzak egiteko eta azkenean ontzat hartzen dugu, jasotzen dugun jarrera. Noski. Irentxe egiten dugu, han ez egotearren, eta denak ez daukatela hori egiteko, ez dakit, edo ez dauka ez diraino euskaltzaleak ere, ez? Esan nahi dut, horro euskaltzazetasunak ere badauskala bere mailak edo bere neurriak, ez? Baina garrantzitsua denez, hezkuntzatik euskara bultzatzea, gero, arreta euskaraz jasoale izateko, hezkuntzan txikitatik euskaraz ikasten balin bada, eta euskara maila
on bat lortzen baldin badute ikasle gehienek, gero eskubide hori askoz gehiago bermatuta egongo da. Baina horrekin nik uste dut horregatik ereduen kontua bertan bera gelditzeko nahian geunden, baina badirudi jarraituko dugula horrekin. Orduan, aurrera pausoak eman dira, baina beste batzuk hor... Hori irakurri nion otxandian hori, bilduko ordezkari bati, ez da? 20-30 urteetan mantenduko ditugun, ez, lege honen arabera. Horrek berrikusi behar dira, eta egokitu egin behar dira, eta ez dakit, aurrera pausoak eman behar dira. Atxerantzaz ezin gaitezke joan. Eta batzutan geldik mantentzea, tokian mantentzea be, azken baten atzera pausoa da. Eurrera ez dugulako egiten, ez? Eta gainera, nik uste dute, askotan hitz egiten dugula, arautegi buruz, baina gero arautegi bermatzeko tresna jarri beharko ditugu. Esaten dute, heldu behar dira bebi edo ez dakizen maietara, baina dinot, gero hor atzean egon beharko da jarraipen bat, edo dinot, norbaitek arduratu behar da hori benetan bermatu alizateko, eta nik uste dut agente horiek gelditzen direla apur bat, ez dakit, kolokan. Askotan ikasleek bebi maila lortzen dute, baina gero ez da egiazko maila bat, ez da? Eta, luz egon gaitezke euskaraz hitz egiten, baina bestelako eskubide bati buruz egingo dugu orain, etxe bizitzarako eskubidea iparraldean urratz bat eman dute, ez da? Eta Ipar Euskal Herriko 24 herritan, alokairuen prezioei mugak jarri ahal izango dizkiete, neurri hau 2024an sartuko da indarrean, egia da, azterketa bat egingo dutela eta, baina herri bakoitzean muga bat jarriko dute. Ez dakit nola baloratzen duzuen neurria? Ausarta, benetan. Eta nik uste dut, iparraldea beti pentsatzen dugu, egual atzeti doa zela gauza batzutan pentsatzen dugu, baina hori nik uste dut egualdera trasladatu beharrekoa, eta hori beste aldarrikapen bat izango dela, eta izan beharko lukela, ez? Azken finean hemen askotan hitz egin dugu, ez? Hemen emotzeko neurriak hartzen dira, hori, neurri motelak esango nukenik, ez? Diru laguntzak emoten eta holan, azkenean horrekin espekulazioa bultzatzen dute, diru laguntza joaten da etxeen jabeen eskuetara. Orduan, beti aldarrikatu egin dugu hori muga jarri beharko direla, ez bakarrik prezioen alokairuan, baizik eta energiaren prezioan eta hainbat produktuetan, nire ustez, batez ere, bermatzeko etxe bizitzaren eskubidea. Eta nik uste dut hori jarri behar dela erdigunean, eta iparraldean primeran egin dute. Kontua da, ez dakit, niri sortu zaidan, lehenengo postasuna, eta pentsatu, ordua zen, ez? Baina gero beste, zalantza edo, sortu zaidana da, langa non jartzen den, ez? Muga non jartzen den. Hori bai izango da beste punto bat garrantzitsua, ez gauza da, esate, muga jarri behar dugu, eta hori da ona, baina, muga non, langa non, ez? Pizkat hori geratu zaitola, ez dakit, buruan bueltak, ez? Batzutan hitz egiten dugunean pentsionei buruz, parekatuta jun beharko da, eta muga hori jarri behar da parekatuta soldatekin. Hori da. Nik uste dut hor dagoela gakoa, ez? Ikusta zenbat diru jasotzen dugun, edo zenolako soldata dagoen, eta horren arabera, elikaduren prezioa jarri, alokairuren prezioa jarri, eta hor lortuko du guztiontzako eskubideak bermatzea. Bestela, ezinezkoa da, zuk esaten duzu, muga jartzen bali baduzu hemen, ez duzu ezer lortzen hola. Hala ere, esan duguna, oso ona da, neurri oso ona iruditzen zait, eta azken finean, alokairuran jotzen duen jendea, ez da beratzena izaten, normalean gazteak, langile arrunteak gehien bat, eta emakumeak askotan, ez? Eta badakigu emakume langileak soldata gehienetan txikiagoa izaten dugula, edo dutela. Orduan, olako neurri batek askori egingo dio mesede iparraldean, eta ona baletor baita, ez? Orduan, betor, ez? Nire eskatzen nagoena da, nola iparraldean, nolako pausak ematen dituzten bitartean, nola hemen ez gara kapasak lortzeko hori zonaldeak finkatzea, ez? Ze batzutan igual begiratzen dugu estatuari, eta zaten duzu, PP ez dago prez finkatzeko beraien herrialdetan, nolako zonaldeak, ez dakizer, legea aplikatzeko,
baina hemen EAJ ere ez du ematen prest dagoenik olako gauzak egitera. Eta nik hori bai eskatuko nioke. Osa, ez bazarete kapazak mugak ipintzeko behintzat daukagunarekin finkatu zonaldeak, behintzat etxe bizitzari buelta bat, arazoari buelta bat emateko. Bai, eta gero zonalde buruz dinozuna, gero badago da beste kezka bat ere, sortzen zaidan, ez? Azkenean, ez badugu jartzen zer hori, muga hori edo langa hori ez badugu jartzen, zonalde batzuk bihurtzen ari dira aberatz zonaldeak, eta gero besteak, ez? Leku askotan, ezinezkoa da herri gunean, zure jaioterrian edo zu jaiozaren gunean alokairuan etxe bat jartzea, ez? Begiratzen ari garelako, beste ez daukagulako muga hori, ez dago langa hori jarrita, eta orduan hor bai sortzen dira lehenengo mailako biztanleak eta bigarrenekoak, ez? Periferiara joan behar dutenak, ez? Ingurura joan behar dutenak, merkeagoa delako. Eta orduan, zerrari gara hor egiten, ez? Beste arazo bat ere sortzen da. Eta horretan ere eragina du turistifikazioak. Hori da, hain zuzen. Hiri ereduari dagokionez, zer bilatzen duzun arabera, olako ondorioak dakartza. Eta bat da hori, zuk bilatzen baldin baduzu turistak hona etortzea, horrek egingo duena izango da, hori Airbnb eta olako piso turistikoa sortzea, presioen alokairua igotzea eta jendea ies egitea. Eta horrekin... Ez daukalako beste remediorik. Eta gainera horrekin apurtzen duzu elkarbizitza, zezuk zure herrian, zure auzoan, gelditzen baldin bazara, dituzun harremanak lantzen dituzu, parte hartzen duzu auzoko bizitzan, bai komertzioetan, bai jaiak prestatzerakoan, eta hor sortzen duzu elkarbizitza, eta horrekin, nik uste dut, komunitatea berriro hitz egiten ari bez, lotzen duzu. Baina, daukagun hiri eredua, ez da hori, bidatzen dutena da, beste gauza bat, orain daukagu horre abandoko proiektua, eta ikusiko dugu zen olako asmoa daukaten, ea lortuko duten edo bilatzen duten olako BIP pertsonentzako leku bat, edo ea izango da aukera bikaina ingurua zerbitzuaz jorratzeko, eta hori da, nik uste dut guztiok egon beharko da garela. Horre dakar presio guztietan, ez? Presio guztiak igotzen dira, ez bakarrik pisuena, garestitzen direnean alokairuak, gero beste gauza guztiak dakarte goraka da, eta gero, zu dinosuna komunitatean non geratzen da. Handik zure jaiozaren tokitik alde egin behar baduzu ezin duzulako alokairua ordaindu edo ez daukasulako zure etxerik, nora joaten zara, berriro kokatu beharra daukazu, berriro komunitate egin beharra daukazu, eta gero beste berriro lehen gora joan da, eta hizkuntza hor non geratzen da hizkuntza, ez? Egin dugunean alegin bat gure komunitatean, hizkuntza ez dakit zabaltzen edo irakasten edo, gero, zure handik kanpora joan behar baduzu, eta ara turistak etortzen badira, ze hizkuntza erabiltzen da. Ze hizkuntza erabiltzen da komertzio horietan egin dugun lanarekin, komertzioetan euskaraz sartzeko, lehenengo hitza euskaraz izateko, karo, kanpotarrei begira bizi badire komertzio horiek, ze hizkuntza erabiltzen dute. Azken finean frankizietan, hori da, batzutan jaten zara, dinote, frankizietan hitz egiten duanez, nik badakit hor egiten dutenak lan, prekarizazio utzean bizi direla, baina bai harrigarria da batzutan joatea eta euskeraz ez jakitea, baina ingelesa perfectamente. Zein da lehentasuna, benetan, kapasa zara hitz egiteko nirekin ingelesez, baina ez euskeraz? Edo menua hartzen duzunean, menuan bebai, menua, kanpotarrentzat begira egin badute menua, euskerak horrek zauka presentziarik ere, eta hori gertatzen da. Bada, arazo larria etxebitzarena, baitugu alokerien presio altua, gero etxe utz asko badaude gurean, eta arazo horri aurre egiteko aukera bat izan diteke, hori ez, alokairuen presioak mugatzea, etxebizitza sozial gehiago jartzea, ze egun diru laguntzak jartzen dituzte, baina horiek bakarrik arazoak estaltzen dituzte. Gainera, diru laguntzen kontuetan, errolda zinbestekoa da.
eta gaur egun errolda ez duten pertsonei ia ezinezkoa egiten zaie diru laguntzak eskatzea, gazteek edo langileek zaila baldin badute etxebizitza lortzeko, arrazionalizatuak diren horiek asko zailagoa dute eta justu joan den astean hori salatu zuten Donostian. Bai, azken finean da beste muga bat jartzen duguna, ez? Zuk lehen esan duzuna, ez? Igual, etxe bizitza bilatzean, gaztea baldin bazara, batzutan, zalantzetan jartzen dute, ez? Ea zainduko duzun, ea eukiko duzun dirua ordaintzeko, baina, klaro, etorkina baldin bazara edo pertsona realizatua baldin bazara, hori muga horiek bikoizten dira. Eta ezinezkoa da, eta gaina ez gara, edo behintzat, ez dakigu ze garrantzia daukan etxe bizitza. Osa, dinot, ez dakit nola esan, igual infrabibienda batean baldin bazauz, ze nolako eragina daukan gure gusasunean, ez? Eta nik uste dut hori kontutan eduki beharko genuke, eta diru laguntzak lortzeko, hori erroldatuta ezinbestekoa da. Pandemia garaian, ikusi zen zenbat jende ez dagoela erroldatuta, eta aukera galdu zen, jendea pasatu zituen ez dakizen bat hilabetean hemen, eta hor izan zen aukera paregabea erroldatuta eukitzeko jende guztia, eta horrekin bat, hori, eukitzeko aukera eskatzeko diru laguntzak eta hori, etxe bizitza bat lortzeko, denetarako, nik uste dut hori izan zen aukera galdua. Garrantzitsua da, ezinbestekoa da. Eta gero, nik uste dut zuk aipatu duzu bezala, etorkinai edo badituztela arazo asko, ez? Etxaiaben aldetik, inmobiliaren aldetik, eta batzuetan komunitatearen aldetik, auzokideen aldetik ere badituztela, ez dakit, eragozpenak azken finean, ez? Uste dut etxaiabek begiratzen dutela asko, ez? Ze azal kolore, mota, adina bebai. Eta gero, gaur egun inmobiliarietan askotan traba jartzen dizkietela. Abizenagatik, abizena ikusten dutenean, edo jatorria ikusten dutenean, eta gero nik pentsatzen dut zenbait kasutan, batez bere adinean aurrera guazenak eta gero eta ez dakit geurekoiagoak egiten ari gara, eta orduan ez ditugu, albada ez ditugu nahi gure komunitatean, gure etxean, etorkinak, ez dakit, ume asko daukatelako, zarat asko egiten dutelako. Aurreritziak, baina gertatzen da kasu askotan, ez? Janariaren usaina oso gogorra delako, holako komunitate batzuetan, holako batez ere dinot, adinean aurrera guazenen komunitate lasaiagoetan, komunitate etxebizitzetan, ez? Olakoak entzuten dira, behira, etorri dira ez dakin ongoak eta ze zarata egiten duten, orain arte lasai bizi ginen, pisu batean, ez dut esaten, edo ze usain daukaten pakistaniarrak jartzen duten janariak, eta zuiatzen dituzun besteak ere, mariskoak ere egiko du usaina, baina badauzkatela nik uste dut, behintzat, 3 tokitan, ez? Etxe jabeen aldetik, inmobiliaren aldetik, eta batzutan, ez dakit, ez ditugula aurpegi honez hartzen etorkinak gure komunitateetan, ez? Eta gero ez jakintza, ez? Nik uste dut batzutan, lehen komentatu duguna, ez dakigu zenolako eskubideak ditugun, ez? Eta orduan ez ditugu aldarrikatzen, horregatik hain garrantzitsua da, maizterren sindikatuak hori sortu du zirenak pandemian, jakiteko benetako zenolako eskubideak ditugun, mobiliarien aurrean edo alokairuen aurrean, ze batzutan esatu dute, pisua alokatuko dut, baina ez dizute utziko erroldatuta egotea. Igual nire eskubidea da, eta aldarrikatu aldut, eta dinot, ze batzutan ez jakintza hori, baina gainera, hor egiten dugu klase diferentzia, ez da, dinote, etorkina bada, baina, negozioa badauka ondo doakiona edo hori, etxe jabeak ere ez du hainbeste arazo jartzen, ez? Ez da zerak ere, mobiliarietan be, eta komunitatean be, baina batez ere etorkina eta
pobrea edo... Hori aipatuko nuke, azpimarratuko nuke pobrearena. Aberatsa ez bada, orduan, hor ezberdinak erabiltzen ditugula, ez? Bai azalarekiko, bai jatorrearekiko... Edo kulturarekiko, ze adibidez badauz hijitu familia batzuk, hemengoak, betidanik direnak, gu baino lehenago heldutakoak, eta arazoak dituzte, bai. Esan nahi dut, dinot aurre iritziak dauz, etorkinekin, gazteekin, hijituekin, eta nik uste dute horretarako, edo horrekin amaitzeko pedagogia behar dala. Azken finean aurre iritziak dira, bazuk aipatutakoa, zenolako usaina daukau zure jana, eta zu, txistorra egiten duzunean, venga ja, edo, dinot, esan nahi dut. Bai. Edo zerbait apurtu dela eskilaran zerbait zikinkeria badagoela, haiek izango ziren. Apurtu dela, haien umeak izango ziren, baina gure umeek zer egiten dute. Eta gainera gero kejatzen gara, ez daudela umerik edo gazterik. Benetan ez dakigu benetan zer nahi dugun, ez? Gero etorkinak erabiltzen ditugun, guk nahi ez ditugun lanak aurrera eramateko, gure umeak zaintzeko, gure gurasoak zaintzeko. Zasen nahi dut, alde batetik ez ditugu gure ondoan bizi nahi, ez? Baina, bai nahi dugu... Haien zerbitzuak, haien lana, zaintzarako... Bai, kontraesan hori nik uste dut mai gainean ipini beharko dela. Nork egingo luke lan, horiek egiten duten baldintzatan. Emakume batzuk, 22 orduko lanaldia daukate egunean, ezin dut hori sinestu, ezin dut hori ulertu ere egin, ez da nola ez diran lehertzen emakume horiek, edo zer egiten duten. Beharrak bi ordu dauzkate libre, eta batzutan kontratatzaileek esaten dute, baina 2 ordu dauzkate arratsaldetan libre, ez pentsa. Baina lo egiten du zeraren gelan, zaintzen duen pertsonaren gelan, eta egun osoa pertsona horrekin, zelan, baina horretarako ez daukagu arazorik, hemengo batek ez du lan hori egiten normalean, horiek etorkinak dira gehienak, emakumeak gehienak, eta horretarako ez daukagu arazorik. Edo hilea mostera, marrokiek hilea moste dute asko zer merkeago gizonei. Orduan, gizon asko orain jaten dira marrokien gana hilea mostera, oin gero, auzoan ez dituzte nahi, baina pelukerian edo hilapaindegian oso merke mosten dute hilea. Honetaz hitz egiten dugunean, burura sortzen zait, orain ez zaitaterako ez dakiten, ez zaitateratzen. Badaudela herrialde batzuk, non jendea joaten da lanera, eta gero itxuli behar dira bere herrialdetara, ez? Osea, Dubai uste duzela, ez? Nola joaten diren eraikinak egitera, horlo egiten dute, baina gero botatzen dituzte bere herrialdetara. Eta nik uste dut, ikusten ari garena da, bide horretik... Horrantzegoaz, bai. Eta hori beldurgarria da. Eta nik uste dut hori, lan baldintzak hobetu behar ditugu, pertsona horiek gero etxe bizitza lortzeko aukera aukitzeko. Ze lehen aipatu duzuna, batzutan ez da kolorea baizik eta zenolako dirua dauka. Hori da, bai. Klase ezberdintasuna orduan diruaren arabera, ez da? Netzat denbora, ditu gara, egon gaitezke denbora luzez hitz egiten, elkarrizketa oso sutzua benetan, eskerrik asko Alaitz Argandoña eta Maritza Marrena gorekin zagatik, eta horrengo arte. Aukera emateagatik. Eta orain tarte bat, eta jarraian itzuliko gara eguneko albiste nagusiekin, orain arte. Donostiako tokiko gobernu batzarrak onartu du Baskulinari Center Fundazioari ematea obra handiko lizentzia gastronomi open ecosystem eraikina eraikitzeko hementxe bertan Manteo Zemoria berdegune honetan. Horrek esan nahi du egun edo eta aste gutxi barru obrekin hasiko direla. Goek duen helburua da hiri barruti bat bultzatzea, helburu duen espazio fisiko bat osatuz, eta bertan besteak beste gradu ondoko gedak, produktu eta zerbitzu berriak garatzeko laborategi eta tailerrak, coworking eremua eta erakusketa eremua eta ekitaldiak egitea izango ditzateke. Helburua esango nuke berrikuntza bultzatzea dela. Eta nola hori, zientzia eta ikerketaren bitartez, berrikuntza, produktu berriak, zerbitzu berriak garatuz, ekintzaileekin lan eginez, ekintzailei lagunduz, eta baita ere gradu ondoko hezkuntza garatu nahi dugu,
master berriz, aurreikusten ditugu 7 master berri bultzatzea, gai desberdinetan, osasun arloan, jasangarritasunean, zentzumenen inguruan, digitalizazioaren inguruan, orduan, jarduera nahiko zabala da, helburua ekosistema bat sortzea da berrikuntza bultzatzeko. 2020an hasi ziren proiektu hau lantzen eta bi ardatz zituzten aurretik, eraikinaren harira hirigintza ikuspegia, udalari dagokiona eta bestetik gastronomia open ekosistem proiektuaren edukia zehaztea. Hirigintza ikuspegitik oso prozesu konplexua da, behar diren onarpen guztiak lortzea. Herritarren artean arrabotsa sortu du afera honek. Manteuze Moria Berdeguna kenduko diotela salatu dute, eta gaineratu espazio publikoa udalak enpresa pribatu baten esku utzi duela doainik. Azarratuta nagoela zeharo, baina, ez dakiz lortuko dugun zerbait. Beharrezkoa, niretzako ez da beharrezkoa. Badagoetan goian, da hainbestetuki izate dute badaudela hori egiteko. Toki inguru badaukagu, horrelakoa, hemen hiri beharruan eta kantzera dute. Nos da un poco pena. Pienso que igual habría otro sitio más adecuado para poder poner ese espacio del Basculinari. El poco espacio que hay que mantenerlo. Herritarren kezken aurrean Baskulinariko zuzendariak argitu nahi izan digu eztabaida hori ez dagokiola berari. Ez dela gurea eztabaida hori udal mailako prozesu bat izan da, gurea edukia da. Eta kritikak aintzat hartuta eraikin berriarekin berdeguna mantenduko dela azalduna izan du. Eraikin berde bat da, goiko sapaiak suposatuko du hiriarentzat eta auzoarentzat parke bat. Mantenduko dira momentu honetan egiten diren jarduerak bertan, aisialdirako, txakurra pasiatzeko, edozein gauzetarako gaur egun egiten dira posible izango da egitea. Gauzak horrela udalak dagoeneko lizentzia onartuta, obrak azaro aldera aste aurre ikusten dute. 18 bat hilabete izango dira, ondorioz, 2025ko apirilean edo bukatuko dira obrak eta hasiko gera lanean eraikin berrean. Urriaren 25ean 30.000 langile publikotik gora eta sindikatuak Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako kaleak hartu zituzten zerbitzu publikoen enplegu eta soldata duinen aldeko greban.